Arratsalde on denoi eta ongi etorri Euskararen Plaza Hutsara. Goizean hasi dugun Plaza Hutsa honetara. Ni Xabi Iraola naiz, nire ordez hemen Urko Hierrek egon behar zuen, baina azkeneko momentuan ezin izan du etorri eta ni izango naiz gaur bere ordez, aurkezle onak egingo dituena. Hau esan da, arratsalde hontako lehenengo saioko gaia edo, aterki ideologiko zahar berritua edo deitu dioguna izango da. Eta goizeko saioari jarraiki edo, goizean Olatz Altuna eta Asier Etxenika izan ditugu hemen egoera soziolinguistikoaren inguruan hitz egiten, eta bertan aipatu dute momentu batean egun hutsunetako bat badela diskursoaren ahulezia edo badala euskalgintza daukan hutsunetako bat, ez? Eta hain zuzen ere, gure ustez horren aurrean ideologia ez da behar dugun tresna bat, ez? Komunidade batek ideia multzoak, desirak, emozioak behar ditu ekiteko, ahalduntzeko eta mugimendu izateko, eta horrek ezinbestean ideologia eskatzen du, ez? Gure ustez, euskalgintzaren kasuan ere, antzeko zerbait daukagu mahai gainean, eta nolabait ideologia edo hezkuntza ideologia eraberritzea bada gaur egun euskalgintza daukan erronka nagusienetariko bat, ez? Hontaz aritzeko gaur gurekin ditugu nire ezkerretik eskubira Idurre Eskizabel, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, hizkuntza dutuen eta genero arteko gurutzaketan ikerketan sakontzen dabilen azken garai hauetan, eta Lorea Agirrerekin batera Trikua esnatu da liburuaren egilea. Andoni Olariaga, Iratzar Fundazioko kidea, eta orain gutxi Euskal Matxinada, Genealogiak eta Egungo Eztabaidak liburua argitaratu duena, eta Honintza Odriozola EHUko irakaslea baita ere, eta erakunde bat baino gehiago, eta herri mugimendu gisa doktoretza tesia egin zuen kidea. Behin kideak aurkeztuta, goratzea, bai Twitter bidez eta bai YouTubeen bertan aukera daukazuela nahi beste galdera eta iruzkin egiteko, eta behin hizlariek beraien hitzen tartea amaitzean edo aukera egongo dela horiek ere mahai hontara ekartzeko. Hori esan da, eta besterik gabe hitza emango diet, eta lehenengo hitza edo Idurre Eskizabelek hartuko du. Eskerrik asko, Xabier, eta arratsaldeon. Arratsaldeon zuei eta hor bestaldean zaudeten hori. Xabierrek egin du pixka bat aterki ideologiko edo zoru diskurtsibo horren garrantziaren zertzelada bat eman digu, baina nik nire hitzartzea ere hortik hasi nahiko nuke eta Fernandoren egia bat edo evidentzia bat azpimarratuz. Askotan gertatzen da evidentziekin, Fernandoren egiekin ahaztu egiten ditugula, ez? Konplexutasunaren izenean gainera ahaztu eta lausotu egiten zaizkigu askotan. Eta orduan askotan auziei heltzeko oso oinarri faltsuak jartzen ditugu. Eta nik uste dut evidentzia orain aipatuko dudana, sarritan edo gehiegitan ahaztu egiten dugula gure herriko hizkuntza auziaz, hizkuntz gatazkaz, hizkuntz elkarbizitza posible batez ari garenean. Eta da, gaur eta hemen oraindik euskaraz bizitzea hautu bat dela. Eta hautua dela diodanean esan nahi dut ez dela berez datorkigun zerbait. Baizik eta oso kontzienteki, oso erne, egunero egin behar den ariketa bat. Berez datorkiguna, esate baterako, Valdemoron berez datorrena, espainieraz bizitzea da. Franco Bilen berez datorrena, frantsesez bizitzea da, eta Phoenixen berez datorrena, ingelesez bizitzea da. Guri berez datorkiguna, frantsesez edo gazteleraz bizitzea da. Eta euskaraz bizitzearen hautua egiten dugunok, diodan bezala, etengabeko ariketa egin behar dugu. Hautu kontziente hori. Erabaki sendo bat hartu eta gure eguneroko bizitzetan ere oso presente izan. Eta hau gertatzen da ez bakarrik Bilbon edo Balmasedan,
Hau gertatzen da baita ere arnasguneenak izan daitezken horietan baita ere, ez? Esan nahi dut, bizitza osoa eta batez ere hiritar bizimodua euskaraz ardazteko hautua gunerik euskaldunenean ere autokontziente bat da. Kontua da, jendeok berez datozkigunaren besteko gauzak, ez kontrakoak, bestekoak, berez datozkigunaren kanpokoak ere egiteko, diodan bezala, autu bat egin behar dugula. Eta kontrakoak egiteko, are eta autu kontziente eta indartsuagoa. Euskaraz bizitzea, bigarren horretan kokatuko nuke, kontra egite horretan. Orduan, etengabe eman behar diogu gure autuari esanahi bat, balio bat, iritsi behar dugu horretara asetze baten bidez. Bai? Berez datorkiguna beste zerbait da, berezko korrontea beste zerbaitetara garamatza. Orduan, etengabeko bilaketa bat egin behar dugu motibo batzuena etengabeko autu horretan aritzeko. Bai, eta hor sartzen da jokoan, lehen Xabik aipatzen zigun aterki ideologiko edo nik gehiagotan erabiliko dut zoru diskurtsiboa, ezta? Nolabait gure autu horri balio eta esanahi batzuk ematen, gainera hobetsiko digutenak gure autu hori berez datorkigunaren gainetik. Aterki ideologiko, zoru diskurtsibo, horrekin ari gara. Nik zehaztuko dut pixka bat nola ulertzen dudan aterki ideologikoa edo zoru diskurtsiboa. Eta pixka bat Foucaulten tradizio horretan kokatuko nuke, nolabait eguneroko esperientziak ulertzeko esangura, esanahien bilaketa eta balio horretan, ezta? Gertakari eta bizipenei nolabaiteko lotura koherente bat eta esanahitsu bat emateko bide horretan, ez? Bizitzaren eguneroko absurdoari kontra egiteko etengabeko borroka sisifiko horretan. Hau aplika daiteke bizimoduaren arlo guztietara, baina berdin balio digu hizkuntza hautuei lotuta. Beraz, eta nik uste dut, niretza behintzat beste hitz edo kontzeptu interesgarria hor dago, zentzu komunarena sartzen zaigu. Zentzu komunaren ideia sartzen zaigu horre jokoan. Zer den, zentzuzkoa, zer den egunerokoan, lehen diodan bezala, berez datorkigun hori, bi aldiz pentsatu gabe ere egiten dugun hori. Hor kokatuko nuke, zer den aterki ideologikoa, zer den zoru diskurtsiboa. Diodan bezala, hizkuntza hautuei dagokiola gure zoru diskurtsibo hori frantsesez edo gazteleraz bizitzera garamatzan zoru diskurtsibo bat da. Eta gero eta gehiago inglesez bizitzera edo inglesa esate baterako gero eta gehiago praktikartzera garamatzan zoru diskurtsibo bat. Orduan, kontra egite horretan, lehendik esaten nuen bezala, euskaraz bizitzeko autu horretan ezinbestekoa zaigu. Ezinbesteko osagai importantea zaigu aurrera bide horretan edo nolabait euskaraz bizitzeko autuaren osatze horretan. Argituta nola ulertzen dudan zoru diskurtsiboarena, aterki ideologikoarena, datorkidan galdera da, baldugu euskaldunok, euskaltzaleok, zoru diskurtsiborik eta nolakoa da hori. Badakit gero Andonik zehaztuko duela gehiago eta sakonduko duela gehiago, baina honetan ere apunte bat egin nahi nuke lehenik eta behin. Batetik, askotan
esaten da, hola, ez, galdera iaia misteriotxuk edo kasi teluriko bezala, ez? Edo aipatzen da euskararen miraria, ez? Nola litekeen hain hizkuntza zaharra, hain bakartua, hain zigortua, 21. mende honetara arte iristea, ez? Eta askotan gainera izaten dugu tentazioa erantzunak ere, halako telurismoetan ibiltzeko. Daukanean, nire ustez behintzat oso erantzun sinplea, eta da, milaka jendek urtetan autu hori egin dutelako. Euskaraz bizitzen jarraitzekoa, euskarari eustekoa, euskara beraien ardatzean jartzekoa. Eta hori egin badute da, zoru diskurtsibo hori izan dutelako. Zoru diskurtsibo hori izateak ez du esan nahi. Ez denboran zoru diskurtsibo bakarra izan denik, ez eta aldi berean momentu historiko edo momentu historiko zehatz bakoitzean zoru diskurtsibo hori ere bakarra izan denik. Baizik eta aldatzen joan da eta momentu zehatzetan hainbat edo zoru diskurtsibo bat baino gehiago elkarbizi izan dira eta askotan elkarrekin talka eginez eta gatazkan. Hala ere, euskaltzaletasun gisa izenda dezakegun horren zoru diskurtsiboan edo euskaltzaletasun kontziente gisa izendatu dezakegun zoru diskurtsibo hori, nik esango nuke 19. mendean hasten dela eta nolabait gaur eguneraino luzatzen dela. Lehendabiziko euskal pizkundeari lotuta badauka garaiko kutsua, ez? Garaiaren ezaugarri guztiak ditu. Bada galera baten kronika, ez bakarrik hizkuntza galera batena, baizik eta bizimodu oso edo mundualdi oso baten galeraren kronika bat da, ziuraski, ez? Zoru diskurtsibo hori. Eta hor kokatzen da gainera. Galtzen ari den hori eusteko nostalgia horretan. Orduan badu esentzialismotik, badu zurruntasunetik. Gerora, gerra osteko belaunaldiak, 50ekoetan, 60ekoetan, ekartzen du berritze bat. Berriro ere, galera baten minetik dator, baina ekartzen du munduan gertatzen den aldaketa guzti horren berrikuntza nola baitez. Gizakiaren ikuspegia bera aldatzen da eta subjektibitateak ere aldatu egiten dira. Orduan hor etorkizunera begira jartzen da. Galera batetik, baina etorkizunera begira jartzen da. Euskaltzaletasun hori, etorkizunera begira jartzen da euskaltzalen zoru diskurtsibo hori. Mundu berriarekin bat egitea, gizaki berriarekin bat egitea, gizakiak bere burua egitea, hizkuntzak bere burua egitea, gero, andonik, sakonduko du gehiago, irudikatzen dut. Eta gaur egunera, 2021 arraro ontara, iaia zoru diskurtsibo horrekin iritsi gara. Azken urteetan, esango nuke, azken 5-10 urteetan sortu dela, ez? Halako kezka bat, ia 50-60ekoetan sortutako zoru diskurtsibo horrek balio ote digun gaurko munduko erronkei aurre egiteko. Eta uste dut, nolabait euskalgintza momentu honetan gogo eta horretan dagoela sartuta, eta ari gatzaizkiola alde batera eta bestera irtenbide batzuk edo proposamen batzuk ematen, ez? Uste dut elkarrizketa hori eta interesgarria dena gertatzen ari dela eta hemen egiten ari garena horren froga. Bueno, orain arte egin dut errexena. Nolabait gertatutakoari buruzko azalpenak edo nire irakurketa egin. Orain tokatzen zait, nolabait, zoru diskurtsibo horren nondik norakoak zeintzuk behar luketen irudikatzea, nolabait, 21. mendeko jendeon izate honekin bat egiteko eta motibagarri izan dakigun.
ez dago erresa. Ez dago erresa, besteak beste, uste dudalako, azken hilabeteetako honek denak ere, zerpentsa handien aurrean jartzen gaituela. Ez dut uste, Goitiberako aldaketa handirik gertatu denik, baina bai joera batzuen intensifikazio izugarri bat, ezta? Orduan, lehen zaila zen eta orain zailago. Baina, bueno, saiatuko naiz arrasto batzuk edo ematen, azpimarratu nahiko nuke, orain esango ditudan gehienak Lorea Agirrerekin batera landu ditudala. Hau da, ondare partekatu bat edo proposamen partekatu bat dela. Ezta? Bueno, zergatik edo nondik nora proposatzen dugu zoru diskurtsibo horren hilo batzuk nondik nora joan daitezken gutxienez. Esan dut, duela, edo 50etan, 60etan, pasadamendeko 50, 60etan sortutako aterki ideologiko edo zoru diskurtsibo horrek ez duela, edo ez digula balio gaur eguneko erantzunetarako. Horrek planteatzen duen lehen galdera eta ze aldaketa gertatu dira, ezta? Eta, bueno, nik uste dut lehen aipatu ditudan bi diskurtsoek, bi aroek, naiz eta oso irtenbide berdinak eman galera bati, min bati, bazutela amankomuneko lotura bat. Eta zela nolabait gizakia oso zentzu komunitarioan edo kolektiboan edo oso zentzu txertatuan ikustea, ingurune batean, ezta? Gizakia bera proiektu handiagokoetarako tresna moduan ikustea. Misio baten egile, ez? Eta zerbait zartatu bada, azken 30-40 urteetan justu horixe eta, ez? Gero eta gehiago gara gu geu edo ni neu, ez? Zehatzago, gero eta indarra handiagoa du gutako bakoitzaren subjektibitatean norberaren erabakimenak, norberaren nahiak, norberaren eraikuntzak izate individual horretatik pasatzen da gainerako guztia, ezta? Gainera, nolabait egitasmo eraldatzaileok edo asmo eta amets eraldatzaileok ditugunok askotan hori bizi izan dugu galga handi bat bezala, ez? Desastre bat bezala. Esate baterako, lehendik marraztuta geneuzkan utopia handi hoientzako, sekulako galga. Lasta ikaragarri bat. Galdera da zergatik utopia hoiek gauzatzerakoan ez duten ase, ez? Pertsona, individua, ez? Norbanako hori. Eta ziur aski ez dutelako asmatu pertsonon agentzia behar horrekin. Erabakimen eta burujabetza propio behar horrekin. Ziur aski euskaltzaletasunari ere momentu honetan zailena hori zaio, ezta? Nolabait diskursiboki esan nahi dut. Nik esate baterako, eta nire belaunaldiko askok oso txertatua daukagu gu geu izatea euskararen salbaziorako agentetxoak, ez? Nolabait, gorputz asko handiago baten zelulatxo modukoak, baina egiteko garbi batekin, euskararen, Euskal Herriaren salbazio halako batekin. Gaur egungo gazteekin oso zaila da horrela konektatzea. Hain zuzen ere, norberaren nahi, amets eta proiektu eta misioak gaina hartzen dutelako. Alde horretatik, eta esaten nuen bezala, galga eta galera bezala bizi izan da, baina eukidezake potentzialitate bat
birformulatzeak utopia handi hoiek norberaren erabakimena potentziatzeko moduan. Ez da kasualitatea ziur aski herri gixako azken mugimendu handiak ere klabe hoietan proposatzea. Adibidez, segure esku dago bat daukate buruan, ez? Ez da herria erabakitzen duena, baizik eta herritarra da erabakitzen duena, ez? Herritarren erabakimenaren menpe geratzen da. Ziur aski euskaltzaletasunaren diskursora ekartzeko klabe bat izan daiteke. Norberaren hautuak erabakimena eta burujabetza jartzen da jokoan hizkuntza gatazkari dagokionean. Beste alde batetik, uste dut feminismoak irekitzen duela baita ere, bide zabal bat, hain zuzen ere feminismoak asmatu duelako beste ismo guztiek, baino askoz ere egokiago batzen agentzia pertsonal hori, norbanako bakoitzaren agentzia eta erabakimen beharra askatze edo emantzipazio kolektibo batekin. Orduan, azken batean, feminismoak azken urteetan egin duena da, berez, identitate arazo bat dena, norbanako zehatzetan gorpuzten den arazo bat, guztion arazo gisa identifikatu eta plano horretara eraman. Demokrazia eta justizia sozialaren arlora eraman. Euskaltzaletasunak horrere badauka bide bat. Bueno, ikusten ari naiz, denbora gabe geratzen ari naizela, akaso gero izango dugu gehiago zabaltzeko aukera, aipatu nahiko nuke honekin batera, importante iruditzen zaidala, nolabait, kapitalismoaren, geroz eta jende gehiagorentzat, hain ertsagarria zaigunean kapitalismoa, eta geroz eta jende gehiagok identifikatzen dugunean gure eguneroko bizitzetan nolako zama zaigun, herri izateko zoru diskurtsiboarekin lotzea. Esan nahi dut. Neri oso digarri egiten zait, esate baterako Marina Garcés bat, edo Cesar Rendueles bat, edo Polbe Preciado bat, entzuten ditudanean komunitarismoa dela edo komunitatea dela, nolabait, kapitalismoari aurre egiteko bidea, ez? Zoru komunitario hoiek lantzea. Eta guze erabe sentitzen garen momentu honetan halako proposamenak egiteko. Nolabait, zen komunitario hori erabat landuta daukagunean, argamasa oso potente bat badaukagunean, baina uste dut hori ondo formulatzea dela oso gauza importantea, azken batean, eta hori ere nola formulatu eta nola ekarri 21. mendera oso ondo pentsatu beharko dugu, baina egin beharreko zerbait da, hizkuntza eta herriaren arteko lotura, nik esango nuke, zilborrestekoa, hitz berriz, ideia berriz eta forma berriz ekartzeko. Bueno, hor arte. Mila eskarri Idurre. Maien gurekin jarraitzeko, orain Andonik hartuko du hitza, beraz, zure da hitza, Andoni. Bale, entzuten zait, honekin? Ongi. Bueno, mila esker, gonbidatzagatik, eta holako mai baten Idurre eta honitzarekin egotea, gai honen bueltan zaila da. Nik aitortu behar dute ja hasieratik, bueno, nik zalantzatik asko hitz egingo dudala, azkeneko urtean ikuste, duela 10 urte bizi izan nuen eztabaida hau nik uste berritu egin dela, hizkuntza, nazioa, estatuaren harremana, borondateak ze paper jokatzen duen, nik uste orain berriro heldu zaiola eta maila handiagoarekin heltzen ari zaiola. Ez bakarrik, Jose edo Sarri hor daude, baina baita ere Idurre eta Loreak idatzitakoa, honintza berak idazten duena, Irene Arraratxek eta Lutxok duela zainbeste egin zuten hitzaldi batean ere, uste dut hor oso eztabaidak beste dimentsio bat hartu duela eta findu egin dela. Orduan, nik humiltasunez, baina hor bai ikuste ditut,
bueno, nik zalantzetatik hitz egingo dudala, kezka batzuk baditut, eta pixkat bai hor hartuko du filosofaren papera zainbeste igual hemen eskatzen zitzaidana aterki ideologikoaren zera hori ematea, baizik eta agian planteatzen ditugun aterki ideologiko horietan, bai orain saiatzen ari garren eraberritzen ze kontzeptu erabiltzen ditugun, kontzeptuaren horien atzean dauden usteak, Idurrek esan duen bezala hor batzutan jotzen dugu edo mantzat ematen ditugu gauza batzuk, eta ideia batzuen eta kontzeptu batzuen atzean badaude uste batzutan nik uste azaleratu inbar diranak. Noizean behin, olako eztabaidetan azaleratu inbar diranak jakiteko zertaz ari garen, ez? Azken finak denok gabiltzarako kezka berdinaren bueltan, nun gauden, zein den momentu historiko hau, egia da, asmatzen ere, Idurrek eta Loreak induten bezala, ez? Feminismotik, dekolonitatetik ekartzen kontzeptu batzuk eta iruditeri bat euskarara, hizkuntzaren borrokara aplikatzeko eta guztioi emateko beste zerun muga bat, ez? Eta beste instrumento batzuk, kontzientzia hartzeko, beste modu batez aurre egiteko arazo horri, eta beraz, nik horretan jarraitzen ditut eta nik ez daukat hor askorik esateko, baina esan duan bezala, filosofo bezala, edo bintzat filosofia ikasi duen pertsona bezala, bai, arakatze horretan bai, batzutan bai, deitzen dit atentzioa, eztabaida batzuetan, ze kontzeptu erabiltzen ditugun, eta kontzeptu horien atzean dauden usteak. Lehen ere goizan egon gara hitz egiten, eta ia da urteak daramatzagula agorpen batez hitz egiten, ez? Urte desiente daramagu horretan, eta ohartzen zara, nik ere erabili dudan diskurso bat izan da, eta ohartzen zara, gaur egungo intuizio eta eztabaida batzuk ez direla gaurkoak. Badirela gutxienez, 80. hamarkadakoak agian gehiago orain kontzientzia eta hitza jarri dizkiogu, ez? 80. hamarkadan ja ari ginelako intuizio batzuen bueltan, euskalgintzaren inguruan, naziogintzaren inguruan, gintza hitza bera nik inoiz esan izan dut, gintza atzizkia gehitu zitzaiola nazio estatuari eta 80. hamarkada hasieran, da horrek adierazten zuela intuizio hori, ez? Hauek badirela prozesuak, eta intuizio hori hor garatu zela eta forma desberdinak hartu dituela, eta gaur forma desberdinak hartzen ditula, baina horrek oraindik ere errekorrido txiki bat badaukala iruditzen zait, eta oraindik hor badagoela gehiago heltzeko. Hausnarketa honetan nahi izan dut, izan dudan bezala, irakurtzen ibili naiz, kezka handiz eta zalantza askorekin berriz ere gai hauei heltzen, Azurmendiren aipu bat, etorri zaite burura, eta nik uste Azurmendik noizan behin hola idazte ditu liburu batzuk eta berriro ere jartzen gaitu, eztabaidan karril honean edo ez dakit nola esan, ez? Eta berak, irakurri egingo du berak esaldi bat, galdera bat botatzen zuen, filosofo bezala ere, eta nik uste galdera funtsezkoa dela ere gaur egungo testu inguruan. Zaten zuen, nola jokatu demokrazian burujabetasuna erdiesten joateko? Mezua bertzalea epeldu, jomuga hori gehiengo zabalagoari poliki-poliki gustagarri bihurtzearren, elo alderantziz, nukleo autonomoak eta eraginkorrak sektorek antolatu, osasun bidekoa feminista gazteriarena, eta koordinatu bultzagia aritzeko eta gizartea esnarazteko. Nik uste, enplizituki edo esplizituki, ditugun eztabaidetan hor badaudela graduak, ez dira bi mundu, de hecho, esker subiranistan historikoki bi ardatz horiek batu egin ziren, baina egia da, hor badaudela nazioa ulertzeko modu diferenteak, euskararen normalizazioa, euskara eta nazioaren artean dagoen harremana, identidadeak duen indarra edo papera nazioa egikaritzeko, eta hor estrategia desberdinak ateatzen dira. Lehen esan duan bezala, ez nator ezer esatera, azaleratzera. Hori mai gainean jarri behar dugu. Etxe honetan, edo esker subiranistaren etxe guztietan, euskalgintzan agian, esango nuke, agian gutxiago, baina esker subiranismo zabalean, bi estrategia gutxienez badaude, diferentak, eta askotan, esan dudan bezala, oinarrian nazioaren ikuspuntu bi gutxienez dakartenak, barruan daukatenak. Azkenean, horren atzean ere badago beste galdera bat, eta ja da antropologikoagoa edo politikoagoa, edo politikaren funtsezkoa dena, eta da, jendeak zergatik mobilizatzen da gauza batzuengatik eta zergatik beste batzuengatik ez. Azkenan horretan ari gara, ez? Nahi duguna da,
erakarri erabiltzen den itxusi hori niri asko zaidana gustatzen, hori gure borroketara, euskerara, atxikimendu hori lortzera, orain afektuak ere esaten da, afektu gintza hori lortzera, azken finean, diskurso diferenteak gauza berdina lortzeko, eta gero estrategia diferenteak hori lortzeko, horretan ari gara. Eta horregatik esan dut, nire ustez, galdera, Zurmendik plazaratzen duen galdera hori, ez dela inbeste, norbaitek igual bertuko du, aliantza politikoen ingurukoa. Egin behar da, PNV, ez da aliantza politikoen inguruko galdera bat, baizik eta horrek atzean suposatzen duen guztia. Eta hori resumitzen da, nahiz eta ez den oso justo esatea, independentismo soziala edo abertzalea. Baina, bueno, nik uste pixkat esan dudana esan da, ulertzen dela zer esaten ari naizen. Pixkat harina hau jungo naiz, denborak ere harrapatzen ari nahuela. Hau pixkat prebioa zen, baina esan nahi nuena zen, bueno, eztabaida horren aurrean aurkitzen garela eta ez genukela eskutatu behar. Hori da eztabaida, eta hortik abiatuta berriro bueltatu behar garela, badakit, igual honetan astuna izango naiz, beste itzaldi batzutan esan du, baina nazioa zer den galderara. Eta askotan, hortik asko esaten dugu orain, ez? Metaforen bidez, markoen bidez funtzionatzen dugula, eta horko ulerkeretatik sortzen zaizkigun marko batzuk instalatzen dira gure burmuinan, eta hortik ondoren eztabaidatzen dugu estrategia diferentez, baina estrategia diferentez, bi mundu diferentetan gaudenean hitz egitea, argitu gabe zeintzu diren mundu horiek, konfusiorako beta ematen du. Nik uste, eta hau argitzeko oso arin esateko, identitate nazionala maila batean prepolitikoa dela. Hori argi izan behar dugu, denok dugu identitate bat, gero badakit hori politikoki identitatearen batzuk erabiltzen dutela eraso bezala, identitarioak besteak gara, identitatea denok daukagu hori Fernandoren egia bada, ez? Eta gero egia da, identitate hori politizatua ematen zaigu, diskurso baten baitan ematen zaigu, baina ni nekatu xamar nago hori, batez ere sektore espainolistetatik, eskerretik ere, erabiltzen den diskurso hori, ez, identitarismo edo horren inguruan. Alde batetik ez da lotxarik izan behar, hori ere erabiltzeko eta esateko, arazo identitario bat ere bada, horretaz ere ari gara. Identitatea materiala da, identitateak jerarkia materialak sortzen ditu egunerokoan, eta hori, Idurre eta Loreak oso ondo liburuan erakusten duten bezala, hori ematen da errealitatean, beraz. Gero, agian politikoki hitz hori erabili behar den edo ez, hori beste kontua da, hori diskurso politikoaren kontua da. Eta hori ja da, politikoki hitz hori satanizatua egotea, eta beste hitz batzuekin ere egiten da, ez? Hitz bat satanizatua egon, beste bat goaz asmatzera, baina kontuz, oinarrizko arazoa hori da. Hori esan da, arazoa politikoa da, eta irtenbidea politikoa izan behar da, baina kontuan izan behar dugu nazioaren nolakotasunak baldintzatu egiten duela estrategia politikoa. Nolako nazioa imaginatzen dugun, eraikitzen dugun, atzera begira, egiten dugun orain esaten da berridatzi egin behar dela nazioa, edo aurrera begira, nazio inklusiboa pentsatu behar dela, horrek eragiten du, nazioa nola sortzen dugun, eta gero estrategia politikoaren arteko horretan. Ni ez naizari, ez nago hemen esaten berriro beste itxusi bat, ez nazio inklusibo bat eraikitzeaz. Ez, atzera begira egin behar badugu gure nazioa berridatzi, imaginario oso bat berridatzi behar da, historia oso bat berridatzi behar da. Duela gutxi Joseba Gabilondok ere idatzi du liburu bat, ez? Babelen, gutxi gora bera hortik doala, ez? Baldin bagoaz esatera Euskal Nazioaren parte, ez dakit. Beste tradizio eta kultura bateko jendea ere badela, igual atzera ere begiratu behar dugu eta gure herriaren historia konplexuago bezala idatzi. Atzera begira kontatzen dugu horrela, nahi dugulako aurrera begira, horiek integratu beste itxusi bat. Gaur hitzekin ez nago asmatzen, baina ulertzen gara, ez? Integratu hitza daukan konotazio negatibo guzti hori kenduz. Ideia honekin, eta pixkat aurrera juteko, nik uste hemen badagoela lehen esan dudan gutxienez bi tendentzia, ez? Nik aipatzen nuen, edo esaten dut, naziogabeko independentismoa gorringorik gabeko arrautza dela, ez? Eta nik uste horri heldu behar diogula berriro, hau da,
asko esaten dugu nazioa komunikazio esparru bat dela, baina ez dugu horretan sakontzen. Horrek ze ondorio nazioa horrela ulertzeak, estatua ulertzen dugun bezala, ez? Estatu gintza, gutxienez hiru monopolioren jabe den instrumento politiko bezala aldatu daitekena indar korrelazioen arabera, nazioarekin berdina gertatzen da, eraikitzen da, deseraikitzen da, eta deseraikitzen da eta eraikitzen da esparru batzuetan asko oso trivialak direna, oso egunerokoak direnak, eta ez dugunak hainbeste arreta jartzen. Gero aipatuko dut eta jarriko ditut adibide batzuk, eta hori uste dut euskararen kasuan ere berdina gertatzen dela, ez? Izugarrizko deserrigintza ari dela egunero, eta Euskal Herriak, naziogintzaren eta estatugintzaren arteko erlazio horretan, behar du argita garbi zirkulazio sistema oso bat, osasuntxua izan, ez bakarri ditugun erronkei aurre egiteko, ditugun gaixotasunak sendatzeko, eta hor jarri behar da fokua. Horrekarri nahi nuen, uste dut jakinerako Joseba Sarrion handiak idatzi zuen azkeneko artikuluan, Josebak aipatzen zuen, orain arte egin duguna izan dela atzera begiratu nazioa definitzeko, baina egin behar duguna dela hain zuzen nazioa zergaitik nazioa ez garen horren kontzientzia hartu, eta hortik abiatu. Hau da, berriro ere galderak egokiak mahai gainean jarri. Eta hori da, nire ustez galderetako bat, bagara nazio bezala, nazio bat autu bat da, lehen esan duzu hizkuntzarekin berdina, autu hori gure herrian zenbaterainoko da, nagusia da, gehiengoa da, ez hortik abiatzen gara, ez? Bueno, galdera egokiak mahai gainera ekarri. Hemen beste jauzi bat egin nahi dut, eta hemen nahi nuen normalizazioaren bi aurpegi edo aurkia eta diferentzua ekarri, ez? Eta honek nik uste afektatzen diela bai nazioa gintzari, estatu gintzari, eta baita ere hizkuntzaren normalizazioari. Lehen esan dut hasieran hori, ze fasetan gauden zehazteko nik uste, ez dakit nola definitu fasea, baina bai izango nuke gaur egun euskararen normalizazioak, naziogintzak eta estatugintzak eskatzen dutela batez ere, bi esparru horiek ondo definitzea, kontzientzia horretatik sarrik esaten duen kontzientzia horretatik, ez? Nun ez garen nazioa, nun ez garen estatua, euskaren normalizazioak non dagoen hankamotz eta hor eragitea. Kasu horretan gaur egungo faseak eskatzen du jauzi kualitatibo bat zentzu horretan, ez? Estrategia ez dakit zein izan behar den, baina norantza eta helburua niretzako argia da, eta da euskarak mundu oso bat hitz egin behar du. Hau lotuta dago, nik uste nazio gintzarekin eta estatu gintzarekin. Mundu oso bat espresatu egin behar du, eta ez du egiten gaur egun. Eta niretzako ideia hau fundamentala da. Lehen goizean eraritu gara gai honen inguruan, eta arazo asko atzematen ditugu, ez? Euskararen normalizazioari dagokionez, estrategiak, hezkuntza, baina nik uste arazo azken finean atzeragokoa dela, ez? Arazo horiek nolabait badute atzeko marko bat, eta da normalizazioak gaur egun zer eskatzen du, zer exigitzen du, ze eremutan nazioan nun ez garen, ze eremu horietan eragitea eskatzen du. Eta prest gaude eremu horietan pausuak emateko, eta jarriko dut, edo egingo dut beste adibide bat estatuarekin. Gaur egungo estatuaren gaineko diskursoak edo eman beharreko pausuak zer eskatzen du, orain artekoa egitea edo beste esparru batzuk adibide jartzearen poliziaren eztabaida mahai gainera karri behar da, lehen esan dudan aurkia eta diferentzua, ez? Normalizazioak, bai estatu gintzan, bai nazio gintzan, bai euskaren normalizazioan exigitzen du ez garen horretan egitea. Eta horretarako agian sapo batzuk edo ez dakit nola esan, ez? Jan egin behar dira, horrek ondorio batzuk ditu, orduan, lehen esan dudan nazioa ulertzeak modu horretan ondorio batzuk ditu, eta ondorio horiek dira agian gustatzen ez aizkigun eremu horietan sortu behar ditugula espazioak, gero goizean peiok esan duen bezala, euskara izateko, nola esan, itxatxi sozial horri bezala funtzionatzeko. Euskarak mundu oso bat hitz egin behar du. Ezinezkoa da, izugarrizko literatura, produkzio handi, kalitatezko eta izugarria balin badugu, baina beste eremu batzuetan,
eta eremu oso trivialetara jungo naiz, baina nahi baduzu honintzak uste dute, honintza bertsolariak orain abizena enbeitak izan du, inoiz txantxetan prentsa arroza behar dela euskeraz. Ideia, intuizio hori, nik uste bide honetan doala. Zan edo euskerak mundu guzti hori hitz egin behar du. Bestela ez dugu pausorik emango eta estrategia oso handiak edo finak pentsatuko ditugu, baina horrekin egongo gara kolpeka etengabe. Nazioaren ideiarekin bukatzeko, nun gauden. Esan dut hori, nazioa berridatzi euskararekin ez gauden espazio horiek okupatu. Nun gauden, duela 2 urte egon zen gertakari bat, nik uste ematen duela pixka dimentsioa, niri behintzat ematen dit nun gauden adierazteko. Korrikarako 2019an egin zen kantaren ostean, euskal trap kanta bate egin zen, eta horren ostean egon ziren erreakzioak niri, gaur berriz ere begiratu dut, uste dut 1000 iruzkin daudela, ez dut inon topatu gure inungo blog historikoki ez dakita inbesteko iruzkin egin diren olako gai baten inguruan, eta ematen diate zerbaiten sintoma dira, oraindik ere hor gaudela. Oraindik lehen plantatu ditudan erronkei jauzi bat emateko garaian baldin bagaude, imaginatu olako zerbait ausarta izatea 2019an eta oraindik erreakzio horiek izatea, zeren sintoma den eta erakusten digun nun gauden oraindik ere, ez? Orduan, lehen esan dudana berriro, naziogintzak eta euskararen normalizazioak ez dute bakarrik exigitzen euskaraz trapa egitea, baizik eta mundu oso horri hitzak jartzea. Eta epika hor bilatzea. Nengoen, aurrekoan pentsatzen nengoen, zer daukan epikotik euskara batua sortzeak, ez? Edo H-aren eztabaidak euskara batua sortu zenean, edo aditzarenak. Eta gaurko epika, badaude olako tamainako epikak, eta esaten nuen, kontxo, ere jarri ditzagun balioan gaur egun egiten ari direnak. Esaterako Wikipediarekin mundu mailako hizkuntza askoren edo indartsuenen parean euskarazko entziklopedia bat, ez? Eta beraz, gaurko keinuak, ez dakit nola esan, iraultzaileak edo mundu honetan nik horri irudikatzen ditut. Horri iruditzen zait horrek egiten duela bai euskarak mundu oso hitz egitea, horrek identitate bat ere sortzea. Identitate hori sustrato berri bat izatea guk planteatzen ditugun aterki ideologiko berrietarako. Porque aterki ideologiko berri horiek gaur ez dudana ezera aipatu. Kamutxak izango dira beste sustrato hori atzean baldin ez badago, eta horregatik hitz egin dut horretaz. Agian asko liatu naiz edo azaltzerakoan, ez dakit ondo azaldu naizen, baina bi horiek lotuta daude. Bata bestea gabe bidea, edo hankamotz da, bidea laburra izango du. Orduan, ondorio horrekin bukatuko dut, bi ideiarekin. Nik uste normalizatzea, eta horragian zuen bion ere ideia hauek ere badira, naturalizatzea da, azken finean. Naturalizatzea erradikala, eremu guztietan. Eta badakit hau, erritmo diferenteak daudela, lurralde guztietan ezin direla, batzuetan inkluso folklorea estrategia bezala ere erabile beharko dela, beste batzuetan naturalizazioa badagoela ia da, baina helburu hori argi izan da, eta gero estrategia bat izan da lurralde guztirako, eta estrategia hori gero, esan duan bezala, ez? Tolestea leku bakoitzaren testu inguru eta beharretara, ikuste hori kontzientzia baldin badugu, eta interesa dugunok hori egiteko argi baldin badugu, aurrera egingo dugula. Beti ere, eta bukatzeko honekin bai, airean izan da galdera bat, eta hau da gaur edo azken astetan ere bizi dudan kezka bat, eta da, ia honek exigitzen duen kolpe luzeko ziklo bat, berriz ere, eta ez dakit, ez naiz adibinoa, filosofoak normalean atzera begiratzen egiten du ariketak, hau da, ia, hori ziklo luzeko bide baten aurrean gauden, eta honek exigituko duen, bere denbora, bere pausa eta bere urteak, hala politikaren zirrikituetatik eta gaur egungo baldintza eta indar korrelaziotik eman dezakegun
jauzirik. Eta nik uste hor badagoela ere, hasieran plantatu duen galderara bueltatuta, uste batzuk pentsatzen dutela nahikoa dela daukagunarekin jauzi bat emateko, eta hor, bueno, politikaren zirrikituetatik, zera sozialetik, eta posible dela jendea konbentzitza. Ni horretan, bueno, ez nago oso ziur, baina berriz ere, ez nago ziur, eta norbaitek argitzen badit, edo bidean argitzen juten bagara, postuko naiz. Honekin, bukatzen dut. Ni esker Andoni, hauaz pixkanaka aurrera, mai inguru honekin, eta horrela jarraitzeko orain honintzak zuak azabitza. Sondo. Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko. Hemen egoteko gonbidapena egiteagatik, eta eskerrik asko ere horre entzuten ari zeraten guztioi. Bueno, esan dituzuen gauzekin, saietuko naiz ez gehiegi errepikatzen, gauza batzuk baditut antzekoak. Badirudi, hori ez, esan dezuen bezala, aterki ideologiko, grixamarra edo daukagula, ez, eta ez dela oso erakargarria, diozun bezala. Eta, ez dakit, zaila da, baina saiatu behar degula, ez, koloretakoa egiten, edo ez dakit, ez, erakargarriago egiten. Orduan saiatuko naiz hemen, nolabait, izenburuak dioen bezala, aterki ideologiko zahar berrituak, bi zati egingo ditut, nire hitzartzen, pixka bat atzera begiratuko dut baitere, filosofia ipatu ez guk historia ikasi genuen, eta guk asko begiratzen dugu atzera, onerako eta txarrerako, orduan atzera begiratuko lehenengo, gero aurrera egiten saiatzeko, edo aurrerako baliagarria zaizkigun elementuak hartzeko edo. Gero ja denon artean birpentsatu beharko dugu, ea nik hemen mahai gaina jartzen ditudan, atzetik jaso ditugun ekarpen horiek baliogarriak diren edo ez, bale? Bueno, lehenengo joango nez noski, etaren ekarpenera, eta etaren ekarpena zuzenki lotuko dut batxillardegiren eskola dituden horri jarraitu dioten autoreekin, eta euskalgintza berarekin, ez? Lehenengo 50-60 hamarkadan, eta gero 70-etik aurrera, gizarte mugimendua sortzen direnean, euskalgintzak hartzen duen diskurso horrekin, garatu egiten du etaren ekarpenura, eta inkluso praktikara ere eramaten ditu gauza berriak, ez? Zeren testu inguru bakoitzak eskatzen du diskursoa ere egokitzea. Eta orain arte ere horretan aritu dira gure aurrekoak, eta orain ere gure hori tokatzen zaigu egitea, ezta? Ez gera egia da garai errazetan bizi, baino 50-60ko hamarkadare, etzan batera erresa gerra baten ostean, eta frankismo bete-betean, ezta? Orduan, lehenengo gauza saiatuko nahiko harin horrela ideia batzuk mahai gainean jartzen, frankismoko errepresio horretan bada gazte belaunaldi bat, euskararen eta euskal kulturaren galeraren kontzientzia hartzen duen, eta gaina modu traumatiko batean egiten du, hor sartzen dira, aipatzen dituzuen emozio, ez zerk bultzatzen duen horrelako suhartasunez gauzak pentsatzera egitera, ez? Emozio bat dago, motivazio bat dago, eta dago baita ere kontzientzia bat, eta bereziki batxillardeik eta aipatzen dut zuten, ez? Bereiek uste zutela berein belaunaldiaren eginkizun historikoa zela. Eta orduan, pentsazazu ze ardura sentitzen zuten beraien bizkarrean, gaur egun, sentitzen ez ditugunak, ez da, bakoitza bere zilborrera begirako gaudelako, ez? Orduan, hor egon zen karpen bat, euskararen eta euskal kulturaren galeraren kontzientzia mahai gainean jartzea, gero noski, galeraren kontzientzia hartzaz gainera, borrokaren erdigunean jartzen dute euskara eta euskal kulturaren aldeko ekimena. Orduan, tentazioa gonda bere izteko, baina borroka politikoa eta kulturala lotu egiten dituzte, Txillardegik esaten du bere bizitzan lotu zituela borrokako politikoa eta kulturala. Eta orduan hor, daude, hainbat horrekin lotuta, esan dudan guzti horrekin, hainbat gauza datoz jatzetik, ezta? Egiten duten nolabait interpretazio bat naziotasuna zer den. Eta hori da igual, esaten dugun hemen, birpentsatu beharko dela, zer den nazioa, zer den naziotasuna, zer den nazio identitatea, zer ematen duen, zer dagoen erdigunean, zer ez dagoen, argi dago eta Txillardegiren eskolak interpretatu zuela modu honetan, ezta? Kultura eta hizkuntza bat ordezkatzen baldin bada, naziotasun hori galdu egiten da. Hizkuntza eta kultura dira nazio bati batasuna, suhartasuna, identitatea ematen diotenak. Hori da bereiek egin zuten interpretazioa. Kultura politika da, politizatzen da, ezta? Hori esaten da askotan gerora, despolitizatu egin behar da, bereik zetute, kultura politika da. Ordan abertzaleok, euskal nazioarekin identifikatzen geran herritar gisa, baditugu eginkizun batzuk, euskara ikasi behar dugu, berreskuratu behar dugu, alfabetatu behar dugu, bai? Zaila da ere egun, ez dakit, eginkizun kolektiboak gure gain hartzea. Baina jarraitzen dut, estatu tresnen beharra.
horrek ere jarritzen du gaur oso, ez, eguneratuta, ekarpen horrek ere, hizkuntza indartsuek gobernatzeko botere politikoa dute. Eta besteak galdu egiten dira, ezta? Hori ere jarri zuten mahai gainean. Eta baita ere oso importante iruditzen zait, gaur egunerako baliagarria zaiguna, euskara eta euskal kulturen aldeko borroka kokatzen dutela prozesu iraultzaile batean. Eta gaur egun prozesu ezkertiar independentista batean kokatu behar dugun bezala, ezta? Galeraren zergatiak ere, pentsatut goizean hausnartu da pixka bat egoera soziolinguistikoak, inkluso galeraren zergatiak identifikatzen dituzte. Azterketa soziolinguistikoak egiten dizkigute Euskal Herrian. Uste dute ekarpen, sekulako ekarpenak direla guztiek eta balioan jarri behar direla. Aztertzen dute zergatik doan atzeraka, bai sozialki, bai espazialki edo geografikoki, bai dialektoa aldetik, Euskara Batuaren balioa edo beharra identifikatzea eta martxan jartzea, ez da bakarrik teorian proposatzea, baizik eta gero praktikan egitea. Euskararen erabilera ere handitzearen beharra ikusten dute, ez? Alegia ez bazaigu komunikatzeko behar dugun hizkuntza ez bada, ez badugu ahozkotasunik barre egiteko, txiste egiteko, ez dugu erabiltzen, eta hori da ere gaur egun dugun erabileren arazoa da, gero 90 hamarkadatik aurre identifikatuen erronka nagusia, hor dago, ez? Ez dugu erabiltzen, ez zaigulako ateratzen, edo ez dugulako errez jotzen horrea, parre egiteko, edo egoera informaletan erabiltzeko, ezta? Eta hizkuntzari ere dimentsio sozial hori ematea, ezta? Nazioak sortzen du hizkuntza eta euskararen legitimazioa eta euskararen balioa guzti hori mahai gainean jarri zuten pixka bat, bale? Orduan laburbiltzeko pixka bat gurean, gure aurrekoek, pasa zituztelako berein denborak eta energiak hau guztia pentsatzen, zer ekarpen egin ziguten, diskurso edo giltzarri teoriko batzuk eman zizkiguten nazio zapalkuntzak esplizitatzeko eta ulertzeko, gero dekolonitateak eta aipatzen dituztenak, esplizita ditzagun zapalkuntzak, nazio zapalkuntza Euskal Herriak berezko edo gertatzen zaion gatazka nagusitako bat mahai gainean jartzen dute, esplizitatzen dute, egiten dute hizkuntza kulturaren eta nazioaren arteko lotura hori, interpretazio hori egiten dute, esaten dute estrukturalisteak iturri izan da, mundu ikuskera dakarrela hizkuntzak. Hori berrinterpretatuko beharko da, ikusi beharko da, baina nik behintzat jarriko nuke mahai gainean, mundu ikuskera ados egon gaitezke ez, baina egia da bintzat hizkuntza batek ematen digula sozializatzeko, referentzia kultural batzuk izateko, marko bat, atxikimendu, sentimendu batzuk, pizteko kultura bat. Beraz, hori bintzat uste dut nahiko onargarri zaigula edo adostasun maila batera irintsi gaitezkela. Eta gero beste ekarpen bat esan duguna, estrategia politikoaren lehen lerrora edo eramatea, eta ezkertiar ikuspegi edo iraultzaile batetik. Eta azterketa soziolinguistikoetarako gakoak emate. Eta gero nator diskursotik herri mugimendura. Ze estrategia iraultzaile hortan kokatzen dute, eta horre egun ezkerretik eta independentismotik egin barko dugun hori, eta euskararen balioa, prestigio simboliko handitzen da, eta izugarrizko, 60ko, berpizkunde kulturala gertatzen da, euskara ikasi, erabili, literaturan, euskal kantagintza berrian, antzerkigintzan, egiten den dantza eta dantza taldetan, eta dauden guzti hori. Eta gerora ere eman digu, 70etik aurrera, euskalgintza deitu dugun, edo praktika politiko euskaltzale hori eman digu. Hori mahai gainean jarrita, joango naiz pixka bat, Euskal Herritik pixka bat fokoa handituko dut, eta mundu mailan egon diren ekarpen batzuk niri baliagarriak egiten zaizkidanak gai hau aztertzerakoan, eta batez ere da, ikerketa, nazionalismoaren ikerketetan, edo nationalism studies eremu horretan, paradigma bat badago, etno simbolikoa, eta paradigma honek niri ematen dizkit tresna batzuk teorikoak, kasu honetan, baliagarri iruditzen zaizkidanak. Batetik, eskola honek, nazionalismoaren dimentsio politikoaz gain kulturala ere mahai gainean jartzen dulako, aurrekoek hainbeste egiten ez zuten bezala, edo beste modu batean behintzat, kultura aipatzen zen horretik, baina igual beste funtzio batekin, sentimenduen, emozioen arlo hori jartzen dute mahai gainean, eta hitz egiten dute asko, memoria, memoria, konpartitu bat, irudikatu bat, nahi bada, sentimenduetan, mitoetan, simboloetan, alegia kulturan, kulturak sortzen duen emozio guzti horietan, ekar dezakeguna behar bada, gaur egungo ikuspegi subjektiboago horretara, edo barne mundu horretara, baina horrek ere nolabait eragin dezake, ezta? Eta gero herri mugimenduaren paperare mahai gainean jartzen dute, ze aurreko eskolek gehiago
nazionalismoa aztertzen zutenean gehiago hitz egiten zuten elite batez, eta hau jartzen dute mahai gainean, nazionalismoaren funtzioa goitik eta betik datorrela, eta askotan herri batzutan, eta uste dut Euskal Herrian hala izan dela, herri mobilizazioari esker antolatzen direla gauzak, eta nazionalismo indartsu batzuk herri mobilizazioak sostengatzen dituela, eta sustatzen, eta elikatzen dituen, ezta? Orduan, eta azkenik bukatzeko pixka bat ekarpen hauekin, no simbolisten ekarpenarekin, jartzen dut ere mai gainean, talde loturaren, talde grinak importantzia legia nazionalismoetan, norberak bere burua edo bizitza galtzerainoko autua egin badezake, hori ulertu daitekela bakarrik nazioa, kultura, atxikimendu eta emozio suhartasun horrek bultzatuta. Eta bereik horregatik uste dute, identidadeetan, eta hori ja, hitz egin daiteke, ez da, identidadeetan, kulturak, nazioak ematen duen identidade suhartasun hori ez duela lortu agian ematea beste identidade kapa edo kategoria batzuek, hori hausnartu liteke, baina hauek uste dute behintzat hori, suhartasun eta gatazka askoren iturburuan eta nazio gatazka askoren gogortasunean, hori ulertzeko, ezinbesteko dela ulertze hori, balioek, simboloek, mitoek, belaunaldi horiengan sortzen duten kolektibotasun sentimendua, eta bai. Bueno, hori esan da, pasako naiz, saiatuko naiz aurrera begira edo zerbait esaten. Orduan, badirudi, historiaren modernizazio berri batean egon gaitezkela, hainbat autorek hori diote, ezta? Eta komunitate zentzua baneko argia da galtzen ari dela, eta orduan nola egin aurre, orain duela gure aurrekoek, mahai gainean jarri zizkiguten, ideia horiek nola egin gaur egun, gaurko testu inguruan nola egokitu, belaunaldi gazteei begiratzea irutzen zait interesgarrena, azkenan berek izango dira, etorkizuna, orduan beraien begietatik saiatu ikusten. Argi dago, azken hamarkadetan diskurso berri batzuk agertu direla gurean, ezta? Eta aterkia koloretsuagoa egin nahian, hasi ziren batzuk, nazioa bigarren mailan utzi behar dela esanez, edo estatuaren aldarrikapen ezin dela oinarritu euskal berezitasunean, baizik askatasun unibertsalago batean, edo independentismoa abertzaletasunetik berezi behar dela, edo gaur egun langileriaren independentzia antolatzaileaz hitz egiten dute gazte askok. Orduan, horregon dira beste proposamen batzuk, ezta? Nik aipatuko ditut hiru diskurso edo, baliagarriak iruditzen zaizkidanak gaur egunera ekartzeko edo. Idurrek eta, Lore Agirrek eta Idurre Eskizabelek landu dituzte horietako asko, batetik hitz egin dengo dekolonitatez eta bestetik intersekzionalitateaz. Dekolonitateak ematen digu nola tresna bat da, tresna teoriko bat, konturatzeko Europak nola bultzatu zuen kolonialismo bat, zapalkuntza bat, eta gerora iraun egin duela, deskolonizazio prozesuetatik aratago jarraitzen duela kolonialitate oksidental batek, eta orduan balio digu ikusteko hiru esparrutan identifikatzen dituzte hiru esparru autore hauek kolonizazio hori identifikatzeko. Bat da makroa, esparru politiko hori, beste bat jakintzaren arlokoa, eta beste mikroagoa, behar bada, horrea begiratzen ari gera geroz eta gehiago, ezta? Subjektibitatetan, identitate horietara begira gaude gehiago, hiru esparru horiek identifikatzen dituzte dekolonitatearen autorek. Uste dut balio digutela ulertzeko, gunun gauden, edo galdetzeko gure buruari matrize horretan zapaltzailearen eta zapalduaren edo menderatuaren eta menderatzaileen arteko matrize horretan gunun gauden kontuan izan da gerala hizkuntza kultura bat desagertzeko bidean duen edo konturatu garen mendebaldeko estatu, mendebaldeko estaturik gabeko herri bateko emakume, edo gizon, baina esan edut, non gauden menderatu edo menderatzaile geran aztertzeko balio digun diskurso bat dela iruditzen zait. Eta orduan hona ekarrita uste dut, balio digula Euskal Herriko hizkuntza eta kulturaren gatazka hau esplizitatzeko, eta subjektu politiko gisa, individuala, autu politiko, autu kontziente hortaz ari zinen, ahalduntzeko, euskalduntasun hori ahalduntzeko eta subjektu politiko gisa, ez dakit legitimitate bat, prestigio bat behar bada berreskuratzeko. Eta gero dago intersekzionalitatearena, eta Loreak eta Idurrek ondo landu duten bezala, Trikua esnatu da liburuan batez ere,
Hor ikusten da menderakuntzaren ardatzak txirikordatu egiten direla, gurutzatu egiten direla, identitateak ere geroz eta konplexuagoa da behar bada identitateen analisiare egitea, norberaren behar eta egunerokotik hasten da gehiago aktivismo politikoa gaur egun, badira ikerketa batzuk gaztei galdetu dietenak eta gaztek hitz egiten dutenan, esaten dute, beraien politikagintza, aktivismoa asko mugatzen dela, edo berei interes eta mundu aldatzeko egunerokoari begiratzen diotela, edo eguneroko autuari gehiago, ez? Eta orduan, horregia da, kategoriak, identitate hortan dauden kategoriak, gurutzatzen direla, eta ondo diozue, esaten dezute zuek. Ez da eraginkorra behar bada, zapalkuntza bat beste baten aurretik jartzea. Ados gaude, ni ere ados nago adibidez, egitura hibridoak, aliantzak, sortu beharko direla zapalkuntzaen artean, zapalduen artean, esplizitatu eta aliantza josi hori emakume abertzalen 8. topaketa feministetan ere hori berretsi zen, nolabait, aliantzak sortu behar direla eta zapalkuntza horiek gurutzatu eta estrategiak mostro beraz hitz egin zen, ez? Alegia, berdinen pare elkartu eta hitz egin behar dela. Baina ni aprobetxatuko dut hori esan da, mahai gainean jartzeko, Euskal Herri Euskaldun, gorri, more, berde, beltz hori, ez? Saiatu beharko litzatekela, ez? Gure ustez, munduan ere, besteak ere, beste herriak, mundua bere izan daitezen gorri, more, berde eta beltz, baina ez Euskaldun. Orduan, hor uste du zapalkuntzetan, aliantzak josi behar direla, eta egia da, zapalkuntzak txirikordatu egiten direla, baina uste dut, euskalduntasun hori erdigunean edo balioan edo Euskal Herriak berezkoa duen zerbait bezala azaltzea dela esentzialismoa. Eta esaten dugunean Euskal Herriak euskaldun gorri, more, berde, beltz izan nahi du eta mundua ere alakoa izatea borrokatu du behar du, baina euskalduntasun hori gelditzen da, ez? Euskal Herrian eta beste herriek eukiko dute bere identitatea. Eta mahai gainean jarri nahi nuen azken diskursoa da herri eta hizkuntzen ekologiarena. Honek ere ematen dizkigu tresna batzuk, ikusteko, modernizazioak ekarri duen hizkuntza eta kultura suntxiketa. Eta hori ere mahai gainean jarri behar da, eta hori ere lotu liteke ez, eskubide individualekin, kolektiboekin, ikuspegi internazionalista batekin, uste dut oso interesgarria dela ere ikuspegi internazionalistaren mahai gainean jartzea, azken batean guri gertatzen zaigun hau, ez zaigu guri gertatzen, mundu osoan gertatzen da, ez, hor daude datuak. 6.000 hizkuntza komunitate, baina 200 estatu. Nazio, ezta? Biztanleon 97%ak hitz egiten dugu hizkuntzen 4%. Urtero 10 hizkuntza galtzen dira, batez bestean edo. Eta UNESCOren azken atlasak, 2010ko eguneratzea daukat, zaurgarritzat edo vulnerabletzat dauka euskera. Galdu daiteke. Hori guztia, belaunaldi berriek transmititu beharko genieke, ezta? Arrisku hori badela oraindik, galerarena, suntxiketarena, eta gaina lotu behar da, sistema kapitalista heteropatriarkal batekin eta Europak bultzatu zuen eta gero Okzidente edo Mendebal bezala bultzatu den kolonialismoarekin, ezta? Eta kolonialitatearekin. Hortaz, bukatzen joateko, uste dut hizkuntza batek, interpretazioa gora bera, ezta? Uste dut hizkuntza batek ematen digula ondare kultural bat, gure aurrekoek sortu duten hori, transmititu zaiguna edo ez zaiguna, eta ez dut uste memoria hori danik Olentzero edo Mari Domingi edo Euskal Kantagintza, baitik ez izan daiteke, euskararen alde, euskal kulturgintzaren alde, gertatu den gatazka guzti hori, errepresio hori, Euskal Herria jasan duen errepresio guzti hori, horren aurrean sortuen erresistentzia kultural eta politiko hori guztia ere da memoria, ezta? Zan nahi dut, eta hori hemen gauzatu da prozesu historiko batean, eta uste dut memoriaren balioan jartze hori ere garrantzitsua dela, eta ez iraganera begira, esan nahi dut, etorkizunera begira gazte belaunaldia jakin dezaten, zer gertatu den, eta hizkuntza kultura horrek, lehen esan duan bezala, sozializazio marko bat emango du, eta munduari buruz hitz egiteko, barre egiteko, edo pentsatzeko erreferentzi bat emango dugu, ez? Orduan, hoxe, uste dute hartu ditzakegula gure aurrekoek hausnartu eta mahai gainean jarri dituzten ekarpen batzuk, indideia batzuk, uste sekulako ekarpena egin zuela ikaragarrizkoa izan zela historikoki momentu horretan teorizazio hori egitea eta praxi herri mugimendu hori sortzea, uste dut ikaragarri izan zela,
hori balioan jarri behar da, eta noski eguneratu behar da, diskursoak eguneratu behar direlako testu inguruetara. Eta orduan, uste dut aipatu ditugun diskurso hauek, feminismoarekin, interseksionalitatearekin, hizkuntza kulturen suntsipenarekin eta dekolonitatearekin, lotzen saiatu beharko genukela, hori, gaur egun gazteek dituzten behar edo politika egiteko dituzten moduekin eta hola. Eta horrengo hemen utziko dut nire hitzartzea. Mi esker honintza. Bueno, denak ere nahiko zintzo doaz denborekin, eta bagoaz pixkanaka aterki hori osatzen, eta egia da idea asko bota diala, eta orduan, orain idoia zengo eta pengo atorriko zaigu, pixka bat, hiru hitzartze hauetan zehar aipatu dien ideen, nola egiteko sintesi bat edo egitera. Beraz, zure da hitzak idoia. Eskerrik asko, uste dut entzuten zaidala. Egia esan, sakontasun handiko 3 interbentzio izan dira, eta niri dagokit horren errelato bat egiten saiatzea, zuen baimenaz, eta seguru erdi trakets egingo dudala, baina neure egingo ditut zuek esandako horiek. Hitz egin dute egia esan aterkiaz eta zoruetaz, gris eta koloreak ere agertu dira, evidentzia eta lausoez eta zalantzez eta ustez eta normalitatez ere hitz egin dute, berezkotasuna zer den edo autokontzientea zer den. Azaldu dira hemen Foucault, Marina Garcés, Azurmendi, Gabilondo, Sarri, Txillardegi eta Lorea Agirre ere izan dugu gurekin. Eta pasatu dira pizkundea 60 hamarkada, 80 hamarkada, 2019ko korrikako 1000 iruzkinak ere izan ditugu eta gaurko arrarotasunak ere. Asko izan dituzue egia esan berdintasunetan eta ezberdintasunetan ere bai. Aritu izan zarete, zoru diskurtsiboa zer den, eta horrek gure eguneroko esperientzia gidatzen dituela, ea galdetu duzue, ea guk badugun gure zoru diskurtsibo propio bat, eta propio hori igual pluralean izan behar dela, historikoki ere asko izan direlako, eta igual gaur ere baditugulako asko, baina ea zein den 21. mendeko errealitatearekin bat etorriko den zoru diskurtsibo bat, eta nola egiten den hori ere bai, non subjektibitatea eta norberak hartzen duen lekua, eta emantzipazio kolektiboa nola uztartzen diren edo hor erronka asko ditugunarekin. Andoni ere etorri da zalantzez josita eta esan digun nazioa ulertzeko modu ezberdinak daudela, modu ezberdin horietan ere nazioa identitarioa ere badela baiestatu du eta identitarioa delako ere materiala ere badela. Beraz, nola imaginatuko dugu nazio bat, ez atzera begira eta aurrera begira etorriko dela, eta hor normalizazioaren ideia bota digu, naturalizazioa ere bota du bere horretan, eta galdetu digu, ea non ez garen gu nazio, eta beraz, hortik ekin behar dugula norbait izateko ere bai. Eta honintzak azkenekoz, egin du atzera buelta bat, jaso du aurreko belaunaldiek hartutako altxorra eta aurrera egiteko esan digu, aurrera begirako ere tresna batzuk ekarri dizkigu, izan dira dekolonitatea, nola erabili dezakegun bere ardatz ezberdinetan ere guk zapalkuntza ulertu ahal izateko eta hortik bisibilizatzeko, interseksionalitatea ere ekarri dugu, menderakuntza ardatzak nola gurutzatzen diren eta hortik nola ekiteko, eta herri hizkuntz ekologiarena niri berritasuna iruditu zaidala oso interesgarria ikuspegi bezala ere nola erabili dezakegun. Eta bukatzeko nire aldetik esatea, Idurrek esan duen bezala, hemen eta orain euskaraz bizitzea autu bat dela oraindik eta asko dugula egiteko. Mi esker Idoia. Hau zen printzipioz mailetik esateko geneukana, baina ja pantailaren bestadetik baditugu hainbat galdera, eta beraz, galdera edo iruzkinen tarteari ere ekingo diogu, bai. Lehenengo Idurre zuretzako izango da, arkaitzarrak egiten du, eta galdera da, zerekin lotzen da euskara estulguneetan.
Eskerrik asko Arkaitz, eta batez ere oso galdera interesgarria dalako, eta lotzen nauelako nolabait leno esateko gogoarekin, edo Andoni eta Onintzaren hitzartzeak entzun da, esateko gogoarekin geratu naizen kontu batekin, ezta? Nola zen zehazki galdera? Zerekin lotzen den egun euskara esturgunetan. Bale. Nik uste horixe dela pentsatu behar dugun gauza importante bat eta funtsezko galderetako bat hor dagola. Ze gainera esango nuke euskararen estuguneak direla euskararen normaltasuna. Orokorrean. Arnasgune gisa identifikatzen ditugun hoiek, nolabait berezko xamar euskara etorriko zaigun gune hoiek oso gutxi dira. Hau da, Euskal Herria orokorrean hartuta euskararen estugune bat dela esango nuke. Orduan, uste dut galderagako bat hori dala. Itzuliko naiz, Onintzako hain dela gutxi aipatu du, 50 eta 60koetako pizkundea belaunaldi horren ekarri guztia, ezta? Eta uste du gainera, nolabait gauden tokira iristeko oso jende eta oso belaunaldi erabakigarria izan zela, eta oso pentsamendu eta hildo importantea ekarri zutela. Baina, nolabait, iritsi zen masa guztira edo jendetza guztira edo impregnazio mailara, ekinbide mailara iristeko, uste dut badaukala baita ere beste faktore bat. Eta da momentu horretan euskara antifrankismoarekin berdintzen zela. Bai, esan nahi gauza bat da bultzada teoriko hori, bultzada kultural hori, oso importantea zena eta jende asko aktibatu zuena hildo horretan, baina esango nuke badagola beste borobil zabalago bat, nolabait horra hurbiltzen dela, momentu horretan ertsagarri zaion, ez egitura politiko batekin bakarrik esango nuke gainera, baizik eta egitura soziopolitiko eta kultural oso batekin, hau da, Espainia frankista gris hori nodoko hori jasangaitza zaion soziologia oso batek ulertzen duelako horren kontra egoteko modu bat dela. Egia da, jende hori guztia ez da euskaltzaletasunera edo goi edo aurre lerrora etortzen. Baina badago barneratze bat, badago txertatze bat, jende askorengan. Orduan ere ustez hori da, nik behintzat faltan sumatzen dudana gaur egun, ezta? Estugune horietan zer ematen du euskarak, zerrekin identifikatzen da, nun dago berezko autuari, beste autu kontziente horretara bultzatuko gaituen koska hori. Adibide bat aipatuko dut, nik Hendaian bizi naiz eta iparraldean edo behintzat Hego Lapurdin ikastolen inguruan ikusten dudana. Eta da, guraso frantsesak eta frantsesak diodanean, frantsesak diot, haietako asko badirelako Frantziatik migratutakoak Lapurdira, egiten dutenak beraien seme-alabak ikastolara bidaltzeko autua. Sekulako jakimina pizten dit horre, justu hori ez, estugunearen zabalgunean nun dagoen klabe bat iruditzen zaidalako. Eta askoren erantzuna da, beraien seme-alabei munduan egoteko toki bat ematearren dala. Normalean gainera da jende bat, datorrena hirietatik oso arroste, desarraigo handietatik datorrena, edo nolabait arroste horren bizipenetik, eta orduan batzuk aipatzen dute hori, eta gero badago baita ere, beste multzo bat, esango nuke, identifikatuta daukadana, hortik areago, bulkada politikoago bat ere badaukana. Hau da, mundu honekin ez gaude konforme, ez? Batzuk politikoki esplizitatuago, beste batzuk lausoago, eta hemen ikusten dugu beste eredu bat.
bai? Eta hori pasatzen da, hizkuntza horretatik, pasatzen da egiteko modu hoietatik, baina badago identifikazio hori. Nire ustez importantea da, eta nire ustez, eta hor dago beste kosketako bat, ez? Andonik aipatzen zuen, euskarak balio behar du mundu osoa espresatzeko. Eta hori da, niri adidez, bueno, bai, eta biak, bi erantzunak pizten dizkidan zerbait. Segun eta asteartea den edo asteazkena den. Adibidez, atzo bertan, ez? Gure etxean, alabak zeukan, 11 urte dauzka, eta zeukan sekulako emozioa nunbait, Rosaliak eta Billy Ellisek elkarrekin egin dutelako kantu bat, eta YouTubeen estreinaldia zalako. Bai, eta orduan eukigintun, ez dakiz ordutan, tabletarekin konbokatuta, eventoa ikusteko. Kao, hori guztia da, edo gazteleraz, edo frantsesez, oraingoz, akaso laister inglesez. Euskaraz ez daukagu zer eskaini. Zan nahi dute, ostiralero, ibiltzen gara horre engainu jokoetan, goazen ikusi ondoren, barre librea jartzen atzetik pasatutako zerak, ez daukate bideo jokorik, ez daukate TikTokik, ez daukate beraiek asetzeko ezer. Eta orduan, nire asteartetako gogoeta izaten da, hau dena eman behar diogu. Baina gero asteazkenetan, konturatzen naiz, beste gauza batzuk ematen dizkiogula. Bai? Eta munduan egoteko oso toki interesantea eskaintzen diogula baita ere. Eta autua egiterakoan zalantza sortzen zait, zein izango zaion etorkizunera begira interesgarriago. Edo mundu oso hori euskaraz espresatuta, edo gehigarri hori. Behar bada ez daude kontrajarrita, erantzuna da ziur eski ez daudela kontrajarrita, baizik eta biak behar diala, ez? Baina, bueno, orduan lanak ikaragarri handiak dira. Ni esker, Idurre, galderekin jarraituz, hurrengo honitza zuretzako izango da, eta Julen Zabalok egiten digu galdera hau. Galdera horrela dio. Diskurtsen ahorpena argia bada, eta aterki ideologikoa bada gaia, ez da hausnartu beharko euskera eta nazioen arteko loturaz, lotura lehengo berdina izan behar da? Galdera bikoitza. Galdera zaila, egin dit, Julenek. Hor dago batetik nazioa ulertzeko ze pentsamendu, ze ideologia daukasun. Eta nik uste dut nazioetan gertatzen diren botere gatazkak eta hizkuntza kultura gatazkak ulertzeko modua dela Smith batek edo paradigmanik aipatu den eskola etnosimboliko horrek aipatzen duena, edo Txillardegiren eskola deitutako horrek mahai gainean jarri zuenetik asko duela. Zerrealitatea hori da, esan nahi dut, nazio zapalkuntzak eta hizkuntzaren suntsipena eta estaturik gabeko herri gisa alboan ditugun bi estatuen markoan nolabait asimilatzen joate hori hortara naramatni, horrela interpretatzera nazioa eta nazio gatazka eta nazio fenomenoa. Orain egin beharko dugun berri interpretazioa edo berri irakurketa edo izango da gaur egungo testu inguru honetan, egia da identitateak bizitzeko modu desberdina dela eta konplexutasunalen aipatu dugu. Eta horregatik jarri ditugun mahai gainean intersekzionalitatea bezalako diskurso bat, non naziotasun hori, nik baliagarritzat jotzen dut, aurrekoen interpretazioa, naziotasun hori uztartu beharko den beste zapalkuntzekin eta gaur egungo konplexutasun horretan, eta feminismoaren ekarpenari esker ere, botere harreman horiek eta txirikordatze horiek mahai gainean jarri beharko diren eta aliantzak, aipatu dugun bezala, aliantzak sortu beharko ditugun, zapalkuntzak pairatzen ditugun hon artean, eta gu ere zapaltzaile gixaren oski, gure burua interpelatu, eta zapaltzaile horiek beren privilegioak ere, berpentsatu eta birkokatu, baina uste dut, niretzat oraingoz gaur-gaurkoz nazioaren interpretazio horiek baliozkoak zaizkit ikusten dudan errealitatea
interpretatzeko. Beste gauza bada, egia da, ekarri behar ditugula gaur egunera, eta gaur egungo identidadeen sentimendu konplexutasun horrentan, aipatu ditugun diskurso horiek baliagarri dira dekolonitatearen bezala, eta orduan naziotasun hori uztartu behar dugula, beste zapalkuntzekin eta diskurso saiatu ezkerretik eta diskurso aurrerakoiak planteatzen eta naziotasunaren arazori ere hor txertatzen edo. Eta ez badiot erantzun urrengo erantzun. Ados. Igual, ari horri tiraka edo, honintzak berak leheno galdera bat planteatu momentu batean, eta da, zuzen ere ez, aliantzen eta interseksualitatearen kontu horretan, nolabait zein den euskararen tokia, ez? Eta igual idurre, zuek ere asko landu dezute gai hau, ez dakit alde horri erantzun nahi diozun, edo sakondu nahiko zenuken. Bai, zein ote den euskararen tokia nolabait, txirikordatze horretan, edo pixkate... Nik lehengo pixkat aspergarri igual gertatuko naiz, baina lehengo erantzunera joko dut, ezta. Nolabait, une historiko batean, euskarak edo euskararekin identifikatzen zen horren guztiak, euskaran errekonozitzen zen horren guztiak, hainbeste balio izan bazuen, hainbeste jenderentzat nolabait bestelako mundu bat irudikatzeko eta inkluso praktikan jartzen hasteko, eta gainera ez dire bakarrik praktika kolektiboak, esango nuke praktika individualak daudela baita ere, ez? Euskaldun berrien praktika horren oinarrian, edo garaiko Euskaldun berri askoren praktikaren oinarrian identitate berri baten asmatzea dago, norberetasun berri bat. Batzuk hizkuntza bera praktikara eramanez, eta beste batzuk agian hizkuntza batez jabetzea, eta zeure egitea ez dalako kontu erreza, badiez izen aldaketarekin, ez da? Nolabait, ez dakit bizi guztiko Isabel Elisabet bihurtuz, edo Ignacio Iñaki, ez da? Baina badago identitate sorrera bat. Orduan, hizkuntzak badauka balio, balio performatibo handi bat. Ez da komunikazio tresna hutsa, da nolabait geu egiten gaituen parte handi bat. Orduan, intersekzionalitatera joz, nola txertatu edo zenbateraino jarri ardatzean euskara, beste kontu bat ere uste dute jarri barko genukela mahai gainean. Hizkuntza guztiak beti dia edo nolabait, hizkuntza praktika arautu guztiak, eta hizkuntza guztiek dauzkate bere arautze praktikak, beti daukate dominazio parte bat. Hau da, eta beti daude gainera askotan klasismoarekin lotuta. Hizkuntza behartze prozesuak denok bizi izan ditugun. Hemen gauden guztiok. Batzuk jatorriz euskalduna ginelako eta gaztelerara iritsi behar izan degulako. Beste batzuk alderantziz. Zer esanik ez, eskolatze prozesu guztia hizkuntza fintze bat da. Beste momentu batzutan, geure identitatea beste toki batzuetara eramana izan degulako, geure artean sortu ditugun hizkuntza molde berriez. Orduan, ikusirik hizkuntza bat dala beti dominazio tresna bat, edo bezatze tresna bat, klasismoak hor nola funtzionatzen duen ikusi eta aztertu, eta justu ezintasunetik behartzearen sensazio eukidezaketelako, kapital falta bat sentitzen dutelako euskararen ganako uzkur diren hoiekin denekin nolabaiteko lanketa hori eginez, ez? Diskursiboki horrek eskatzen du, nik uste orokorrean, hizkuntzen gainean,
orokorrean esan nahi dut, boteregunetatik, instituzioetatik, aldertietatik, eragileetatik, sarritan daukagun diskursoa oso sakonetik berpentsatzea, berregitea, hau da, hizkuntzaz ari garenean benetan zertaz ari garen berpentsatzea, inkluso oinarrizko aliantza eta marra gorriak jartzea, nik horren falta botatzen dute askotan, ez? Lehen Andonik aipatzen zuen, bukaeran aipatu dezu, ez? Zein diren fase honen epeak, ez? Epe luzera ari ote garen, edo epe laburrera ari ote garen. Nik uste hortan ere bietara jokatu behar dela, eta urgentziak zeintzuk diren oso ondo detektatu behar dugula. Orduan, nik urgentzietan bai ikusten dut, eta arlo diskurtsiboan bereziki batetik inposizio faltsuaren diskurtsoa desegitea, ze hori hortxe dago, eta geuka tramilatzen gara gainera horretan, eretzako askotan harrigarriki, baina hor zurrunbilatzen gara, behin eta berriro, ez? Euskaldun privilegiatuaren figura hori indarrez etorri zaigu esate baterako azken aldian, eta hemen eta orain privilegiatu izateko oinarrian behar dezuna oraingoz euskara eta gaztelera da. Ingelerak ere askoz ere bultzada handiago emango dizu privilegioara. Orduan batetik hori desmontatu, ez da nazaila. Ez da nazaila. Baldin eta eragile guztien artean, edo eragile euskaltzaleen artean, eta ari naiz ez bakarrik euskara lan eremu duten aktore ez, baizik eta ari naiz alderdi ez, sindikatu ez, guazen hor, marra gorri batzuk ezartzera, eta bestetik prestigiatze oso bat, ez? Eta prestigiatze oso horrek eskatzen du esate baterako estatu politikak egitea. Eta estatu politikak egitea da, TikTokaren edo Disney Channel euskarara ekartzeko benetako alegina egitea. Estatu politikak egitea da, harrera hizkuntza datozen guztientzako euskara izatea. Orduan, hor, ezak izien den galdera? Galdun, barkat. Nolabait, honintzak planteatu du ez, bere ustez, txirigoratze horretan ero hizkuntzak badaukala pixu espezifiko bat, nola esateagatik, pues identitatea daukan pixuagatik. Eta gaitzen izun pixka bat, zuk hori nola ikusten duzu, pixkate, euskerak zeleku daukan, nolabait txirigoratze horretan bestelako zapalkuntzeekin. Nik hori argi xamar geratu dan bezala, oinarrizkoa ikusten diot. Ados. Denboraz ondo gabiltza, beraz, ez dakit, zuetako beste batek ere gehitu nahi gadu zerbait, gai honen inguruan edo, beldurri gabe. Nik nahi ez nukena da berriro ateratzea gela honetatik, naziontako kide, ezkide, edo euskaldun ez euskaldun, dikotomia horretat, bueltan ez, eta berriro ere sentitzea aterk ideologiko zaharrak dakarzkigunean, ez gera laterako berriro aterki horren azpitik, orduan. Piskat horrek buelta emateko eta galderarekin lotzeko. Uste dut, naziotasun hori identifikatu, edo interpretatu duen bezala interpretatuta ere, uste dut, badaukagula aukera, ez dakit, botere harreman eraldatzaiekin lotzeko, edo, ez dakit, identitate individual eta kolektibo berri edo, ez dakit, desberdin batzuekin ere lotzeko, berbada asmatu edo berrasmatu beharko dira, edo ikusi edo identifikatu pixka bat gaztebelanaldietan zerrari den nagusitzen. Justizia sozialarekin ere lotzeko, ez dakit, edo herri kulturaren ekologia ipatu dute baita ere, ezkerretik pentsatzeko eta ezkerretik proposamen, ez dakit, aurrerakoiak eta mundu hau aldatzeko modukoak ekartzeko, eta hor, hizkuntzaren problematika bete-betean sartzen da. Uste dut ez dela uste dut egin barritula estrategia eta praktika euskaltzale batzuk, eta saiatu Euskal Herri osoan praktika eta estrategia euskaltzale horiek aurrera eramaten eta jendea erakartzen, beti badakit dala oso jartzea hola simbolo modu, baina korrikak egiten duen metaketa bat adibidez, badakit dela oso puntuala, ez da, baina indar metaketa batzuk sortu beharko ditugu estrategia eta praktika batzuen inguruan, eta helburu gisa uste dut, eukidezak egula, ez da, herri hemen bizitzeko, edo hemen daukagun ondare hori galez dadin,
gauzak egin, zeren esaten ari gera hizkuntza galtzen ari direla, gurea galdu daitekeela, eta guk badugu munduari ekarpen bat egiteko, ez? Eta orduan, Euskal Herri, aipatuet more, gorri, berde, beltz, horren alde egingo dugu, saiatuko gera baita ere, beste herriak izan daitezen more, gorri, berde, beltz, baina gu hemendik eta beraien lekutik, noski etengabeko harremanean, besterik falta da globalizazio garai honetan, etengabeko harremanean elkarrengandik ikasiz, baina nahiz dudana da berriro ateratzea hemendik aterki gris horren barruan ezin atera. Ados, igual bukatze aldera, eta Andoni igual zuretzako azkeneko galdera hau, gaiaren beraren izenburua genuen metafora bat, ez? Aterkiaren metafora hori. Igual metafora horrekin jarraituz, ez? Gaude azken arai hauetan neoliberalismoaren, ez? Eurite baten, ez? Etengabeko eurite baten bueltan. Eta azken galdera izateke pixka Andoni, nola ulertu dezakegun, ez? Garai horretan, nolabait neoliberalismoaren garai honetan identitateak, nolabait, ez? Hizkuntzak, identitateak, nazioak zekarpein ezakeen, igual ikuspegi, honintzaz di joan hilotik ikuspegi ezkertia batetik. Galdera potoloa indiazu, Ez dakit, nago pentsatzen, eta egongo naiz pentsatzen, eta hitz egiten aldi berean. Eta horretan, holakotan txorakeriak ez ditut, baina igual idurrek esan duenarekin lehen, aipatzen duzu neoliberalismoaren aurrean, ez, bai, kolektiboek, nazioak, identitateak izan dezakeen lehen aipatu duan galdera edo dikotomia hori, batzutan filosofak galdera botatzen ditugu, baina trampa bada, zeia galderaren atzean afirmazio badago, eta kasu horretan da biak egin behar digala. Baina, nik nahiago galdera bezala bota, hola, ez. Eta hor dago koska ere, ez, karo, mundu oso bat hitz egin behar du, esan du lehen, eta nik uste, baietz, guk egingo dugu beste, eta orain lotuko dut galderarekin, guk egingo dugu gure balioekin, beste balio batzuekin, beste ikuskera batzuekin, baina fokua horra plazaratu behar dugu. Eta gero kontziente izan behar gara, gu ez garela bakarrik bizi herri honetan, ez dakit, batzutan du sentsazioa, egia da kolektibidadeak, hizkuntza gure zerak eskaintzen duela neoliberalismoaren aurrean gaur, eta hemen, ematen digula beste gainera gure kolektiboa ulertzeko moduak, eta saretzeak horrek ja bere baitan ematen diola beste izaera eraldatzaile bat, hortik pentsatuta abiatzen diren ekimenetan parte hartzen duen jendeari, baina besteare kontuan hartu behar dugu. Azken finean, maila baten ere normalizatua izatea horregatik esan du lehen. Gaude prezio hori ordaintzeko prest. Eta normalizatua izatea da, ezin dugu euskara normalizatu, iraultza soziala egin, estatu bat, Europatik kanpo, orduan, ari gara jartzen sama bat guztialdi berean. Eta, igual olakoak gara eta hori guztia nahi dugu, pentsatuz hori guztia eta aldi berean. Euskararentzako sama izugarria dela iruditzen zait. Eta debatea ez dut uste dela ere zaborra bai ala ez dakit. Nahiz eta hor bukatu dezakeen, ez? Baina ez dakit. Uste dut hori euskarak mundu oso bat espresatzea ere badu beste ondorio bat, eta da gauza batzuk euskeraz bakarrik egon behar dirala, hori ez da bai da hori, ez dakit, Juan Mari Torraldairi behin baina horietan entzun dio, eta nik guztizadoz entzun nion, guztizadoz nago, gauza batzuk euskeraz bakarrik egon behar dira, eta hori da, ez, zuk esan duzu lehen, euskerak baditu gauzak, esan nahi dut, jendeak bakarrik ez, euskalduntzen dena, edo badauka mundu bat, badauka literatura bat, badauka zera bat, gauza batzuk euskeraz bakarrik egon behar dira, eta hori da beste ondoriotako bat. Orduan, ez dut erantzun, baina pixkat kontziente izan behar gara, eta erabaki batzuetan ere, edo nahi dugu askatasuna, normaltasuna, eta hori ordaintzeko, prezio hori ordaintzeko prest gaude, eta nik uste momentua hori dela, euskararekin, estatuarekin eta nazioarekin. Edo bestela, segitzen dugu bueltaka gauden lekuan. Eta bueltaka gauden lekuan gaur da atzera egitea, nire ustez.
Baina hori... Ados, bueno, mila esker hiruoi, Idurre, Andoni, Onitza eta baita ere Idoiari. Bueno, saioaren helburua bazen erantzun batzuk bilatzen saiatzea, beste galdera batzuk ere sortuko ziren eta helburuari hori ere bagenekan. Beraz, bueno, orain atxedentxoa hartuko dugu eta bosteretan jarraituko dugu hirugarren mahai inguruarekin.
Arratsaldeon denoi, asteragoaz jardunaldien lehen eguneko azken mahai inguruarekin, hizkuntza politika eta hizkuntza politika berriaren beharraz arituko dira oraingoan hizlariak. Euskalduntzea arnas berritzen ezkerretik eta independentismotik gogoetan honako hau azaltzen da. Hizkuntza normalizazio prozesua, hizkuntzen arteko sedukzio lehian baino, botere lehian jokatzen dela. Eta botere harreman horien baitakoa dela gizartean nagusitzen den hizkuntza erabilera. Alegia, norbanakoen praktika eta ekimen kolektibo antolatuak beharrezkoak izan arren, hizkuntza galera prozesu guztietan gertatu bezala, normalizazio prozesuetan ere botere eta politika publikoen erabilera, hau da, botere betearazlearena ezinbestekoa dela. Eta beraz, hizkuntza normalizazioak ikuspegi hori bere baitan izango duen hizkuntza politika garatzea eskatzen duela. Besteak beste, hori esan da, orain arteko hizkuntza politikoa nahikoak ez direla jakinik, hizkuntza politika berria ezinbestekoa dugu. Horretan sakontzeko, bai ikuspegi integraletik eta zehazki komunikazio sisteman sakonduz eta migrazioa eta euskalduntze prozesua aztertuz, zer nolako hizkuntza politikaz ari garen hausnartzeko gurekin izango ditugu 3 hizlari. Lehenengoa bideo bidez sartuko da, Josu Amezaga, EHUko irakaslea. Arratsaldeon. Euskarak zer erronka eta izango dituen aurrerantzean eta nola enfokatu behar dugun horretaz hitz egiteko eskatu didate komunikaziotik, nire arloa komunikazioa baita eta hori egiten saiatuko naiz. Ezer baino lehenago azalduko dizuet ze eskemari jarraituko diodan nire hitzaldian. Lehenik markoaz hitz egin nahiko nuke. Marko orokorra, baina komunikazioari bereziki eragiten dion markoa aipatu nahi nuke. Bi alderditan bata estatua eta merkatuaren arteko harremanetan eta bestea ingurune teknologikoan. Eta gero ja, labur-labur azalduko dut euskarazko komunikazioaren panorama nola ikusten dudan gaur egun eta azkenik erronka ikusten ditudanik nagusiki eurrengo hamarkadetarako. Lehenengo arloari arlora etorrita, asko azaldu beharrik ez dago estatu nazioak hizkuntzen errealitateetan ze eragin izan duen. Asko hitz egin dugu horretaz. Baina, testuan idatzi duan moduan, nolabait estatu nazioa guretzat hizkuntzaren ikuspegitik liluratzen gaituen mamua izan da edo da. Eta azalduko dute esaldi hau. Mamua da, noski, kalte handia egin diolako euskarari. Estatu nazioak berdindu egin ditu lurraldeak hizkuntzaren ikuspegitik eta hori euskararentzat izan da oso kaltegarri. Baina era berean mamu horrek liluratu egin du zeren neurri batean gure ametsak eta gure ereduak ere baldintzatu ditu. Eta nik uste dut nola edo ala danok amestu dugula inoiz Euskal Herriak bere estatu propioa izango duenean, orduan estatu nazioa eraikitzeko prozesua abiatuko du, eta hor hizkuntzak bilatuko du bere lekua. Horregatik aipatzen dut lilurarena. Komunikaziotik begiratuta ordea, estatu nazioa bezain garrantzitsua edo are garrantzitsuagoa izan da merkatu nazioa. Izan ere, ez dugu ahaztu behar, komunikazioaren alorrean ekimen pribatua, merkatuan jokatzen den ekimen pribatua garrantzitsuagoa izan dela, estatua bera, baino indartsuagoa izan da. Idatzian, prentsa idatzian adibidez, prentsa idatzia beti izan da, edo ia beti izan da pribatua, ikusentzunezkoen arloan, irratian, Europan bederen, lehenengo hamarkadetan publikoa izan zen, baina 70ko hamarkadatik aurrera privatizatu egin da asko, telebistan lehenengo 2 hamarkada erdiak edo publikoa izan zen, baina gero privatizatu egin zen, interneti begiratzen badiogu, interneten dagoen informazio jario gehiena iturri pribatuetatik dator, eta bar. Eta orduan, esango nuke estatu nazioa importantea da hizkuntzetan bai, baina merkatu nazioa hori bezain importantea edo importanteagoa. Eta gero eta importanteagoa gainera.
Orain zer gertatzen da? Apur bat atzera egiten badugu diapositibetan, hobeto egiten badugu. Orain zer gertatzen da? Merkatuak nazioarekin bat egin duen bitartean, merkatu nazioak eta estatu nazioak bat egiten zuten, koinziditzen zuten. Gaur egun ordea merkatua ez da hain nazionala eta gero eta globalagoa da. Eta horrek eraginik badu hizkuntzetan. Telebistaren adibide bat ipini nahi dut, Netflixen kasua. Netflix hartu da gurean oso denbora gutxi, duela 4 bat urte, etorri zitzaigun, eta berehala etxe askotara iritsi da, gaur egun Euskal Herriko etxeen 40an edo gehiago dago, honezkero sartuta, eta begiratzen badugu apur bat Netflixek nola jokatzen duen hizkuntzekin, ikusiko dugu Netflixek oso eskaintza zabala duela hizkuntzen ikuspegitik. Zergatik, merkatu berri bat bilatzen duelako, eta da, merkatu hizkuntz anitza. Horregatik, audio ezberdinak, azpititulu ezberdinak, jatorri ezberdinetako pelikulak eta abar, eta abar. Orduan, paradigma berri baten adibide gisa jartzen dut. Komunikabideetan eta komunikazioaren merkatuan gertatzen ari diren aldaketak bestetik bat datoz beste aldaketa batzuekin, migrazioetan dagoena, gertatzen ari dana, eta bar, eta nik esango nuke nolabait orain arte estatu nazioak asko sakondu duen elebakartasunaren paradigman pitzadurak sortzen ari dira. Horre, grafiko bi horietan datu bi erakusten ditut. Lehenengo eskerreko grafikoan ikusten da Europako estatuetan hizkuntza ofizialak, estatu bakoitzeko hizkuntza ofizialak lehen hizkuntza gisa, jendearen populazioaren lehen hizkuntza gisa, 2005-etik 2012ra izan duen hazkundea edo desazkundea, jaitsiera. Eta ikusten da estatu gehienetan hizkuntza ofizialak galdu duela indarra populazioaren lehen hizkuntza gisa. Euskal Herrian askotan esaten dugu arnasgunetan esaterako euskara atzeraka ari dela eta abar. Bueno, ezaki konsolamendurako balioko duen edo ez, baina esan beharra hori ez dela euskararen arazo bat edo arnasgunetako arazo bat. Hori arazo baldin bada, arazo globala da, herrialde askotan gertatzen ari da. Estatu Batuetan, 25-30 urtean bikoiztu eginda, etxean ingelesez egiten ez duen populazioa. 11%-tik 22%ra pasatu da, 25 bat urtean. Orduan, fenomeno hori kontuan hartu behar dugu euskarari gertatzen zaizkionak ulertu alizateko. Ez zaizkio soilik euskarari gertatzen, baizik munduko toki askotan gertatzen ari dira. Bigarren grafikoak, eskumako grafikoak erakusten du Europako estatuetatik zenbatek eskatzen duten azterketa formal bat herritartasuna lortzeko. Herritartasuna lortzeak askotan gehienetan gutxieneko eskubide batzuk lortzea dakar. Lanerako eskubidea, residentziarako eskubidea, osasun sistemarako eskubidea, boto eskubidea, eta abar. Bueno, Europako herrialde gutxitan eskatzen zen hizkuntza ofizialaren inguruko azterketa formal bat egitea 1988an. Gaur egun ia guztietan. Orduan, zer gertatu da hemen? Hemen gertatu da estatuen erreakzio bat ikusi dutelarik euren hizkuntza ofiziala, nazionala eta bakarra nolabait pitzatzen ari dela populazioaren hizkuntza gisa. Orduan, hemendik datorrena da nolabait globalizazioaren inguruko fenomenoek, teknologiaren garapenak eta nolabaiteko testuinguru eleanitz batera garamatzatela. Eleaniztasuna esaten dudanean, esan nahi dut, lehen hizkuntza bakarra eta paradigma bakarra zegoen tokian, orain gerota gehiago, hizkuntza gehiago agertzen direla. Ez dut alperrikako ametsik egin nahi, baina, hau da, eleaniztasun horrek normalean inplikatzen ditu hizkuntza handiak, tokian tokiko ofiziala gehi beste hizkuntza handiak, migrazioaren bitartez datozenak, baina diskurso aldetik horrek laguntzen digu eleaniztasuna aldarrikatzen. Eta hor, zirrikituak nik uste dut saldo daitezkela beste hizkuntzentzat
guretzat ere. Urrengo grafikoan, urrengo diapositiban ikusiko dugunez, horrek behartuko gaitu euskararentzako txoko bat bilatzen. Hau da, zer nahi dugun euskararentzat. Gaur egun, nire ustez, euskara hizkuntza osagarria da. Osatu egiten du, Euskal Herrian bizi den batentzat, osatu egiten du bere menua nolabait esatearren. Baina zer nahi dugu euskararentzat, nahi dugu osagarri izan edo beste zerbait. Eta esango nuke gure ametsetan egondala edo egon daitekela progresio bat. Duela hainbat urte gure ametsa zen gehien bat euskara hizkuntza bakarra. Euskal Herria euskalduna aldarrikatzen genuen askotan estatu nazioaren paradigma elebakarrari jarraiki hizkuntza bakar gisa. Hori izan gure ametsa. Gero, euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatzen genuelarik, nolabait irudikatzen genuen ere ustez hizkuntza nahikoa izatea. Hau da, norbaitek autua egiten badu euskara hutsez bizitzeko, aukera eduki behar zuela bizitzaren arlo guztietan euskara hutsez bizitzeko. Gaur egun nik uste planteatu beharko genukela hizkuntza ezinbestekoa izatea. Hau da, Euskal Herriko populazio guztiarentzat ezinbestekoa izan dadila euskara bere bizitzako arloren batean. Zergatik? Hori lortu ezkero, lortuko genukeelako gutxienez jende guztiak euskara ulertzea. Gero, faktores berdinen arabera, gaitasuna, nortasuna, jarrera, eta abar, faktores berdinen arabera jendeak hautatuko de euskaraz egin edo ez egin. Baina ulertu behintzat bai. Eta horrek ateak zabaltzen dio, benetan euskaldun sentitzen denari, eta euskaraz bizi nahi duenari, ateak zabaltzen dizkio, nahi duen oro euskaraz egiteko jakinda aurrekoak ulertu egiten diola. Eta hau komunikazioan oso importantea da. Lortu ezkero, hezkuntza sistema neurri batean lortzen ari den bezala, populazio gehiena euskaraz ulertzeko gai izatea, hori lortu ezkero, orduan urrengo pausua errez izan liteke, goazen Euskal Telebista bat egitera euskara hutsez, jakinda jendeak ulertu dezakeela. Naiz eta gero euren bizitza pribatuan gaztelania egin, adibidez. Zentzu horretan esaten dute hizkuntza ezinbestekoarena. Adibide bat, esaten ari naizenaren adibide bat, hizkuntza aniztasunaren garrantzia, izan genuen erenegun, John Bidenen zin egite zerean, egitaldian, Jennifer Lopezek lehenengo aldiz gaztelaniaz aipatu zuenean ezin egitea. Izan zen, nik uste dut, simbolo haundi bat, simbologia handiko fenomeno bat, eta ezer pentsatu eman beharko ligukena. Honekin batera pasatzen naiz arlo teknologikoaren aipamen bat egitera, txikia, eraldaketa teknologikoa, ez da teknologikoa soilik, teknologiko eta soziala da, teknologia berriak ari dira erabiltzen, pandemiak areagotu egin du gainera teknologia hauen erabilera, eta adibide bat ipiniko dut itzultzaile neuronalena, berriki plazaratu direnak eta jadanik euskaraz abian ari direnak. Esaterako, itzultzaile neuronalak erabili dira pandemia garaian, eskolako euskarazko materiala ulertzen ez zuten gurasoek seme-alabei eskola lanetan eta etxean egin beharreko eskola lanetan laguntzeko. Orduan, adibide bada, baina funtsean hemen jokoan dagoena da laster makinei esker posible izango da, edo gero eta posibleagoa da, eta gero eta hobea, aldi bereko itzulpena egitea. Idatzian, ahoskoan, eta bar. Honek aldatzen du zeharon ere ustez hizkuntzarekin dugun harremana. Eta aldatzen du modu ezberdinetan. Batetik, askorentzat jadanik ez da beharrezkoa izango euskara menperatzea, zeren makinaren laguntza izango du, orduan erlazatu egingo da bere gogoa euskara ikasteko edoare hobetzeko. Baina era berean, makinak ziurtatzen badu nik euskaraz, euskaldun giza, lehen esaten nuen moduan, euskaraz egiteko aukera, euskaraz bizi nahi duen komunitate hiztun komunitate horri ateak zabaltzen dizkio. Beraz, honi bueltaren bat eman behar diogu diskurso mailan. Azken batean hemen jokoan dagoena nire ustez da euskaldunarentzat euskaraz produzitzeko eskubidea. Askotan aldarrikatzen dugu euskaraz jasotzeko eskubidea. Nik eskubidea dut telebista euskaraz jasotzeko, eskubidea dut bulego ofizial batean euskaraz hartatua izateko, eta bar. Baina hori bezain importantea edo importanteagoa da, nik euskaldun gisa euskaraz hitz egiteko, euskaraz produzitzeko eskubidea daukat. Orduan, pentsatu beharko da, teknologiari esker nola aurreratu dezakegun. Bueno, hau esan da, eta labur, zeren hau ja idatzita daukat beste nonbait,
Goazen errepaso handi bat ematera euskarazko komunikazioaren panoramari. Bueno, azkenengo 40 urtean aurrerapen itzela eginda. Grafiko bi horiek laburtzen dute aurrerapenaren alderdi bat. Ezkerreko grafikoak erakusten du zein ziren euskarazko komunikabideak duela 40 urte, zein diren gaur egun. Paperezko argitalpenetan, 3 argitalpen ziren 80an, eta gaur egun 3 nazional eta bat tokikoa, gaur egun ditugu 13 nazional tartean egunkari bat eta tokiko 45 inguru argitalpen. Irratietan ez geneukan orduan irrati nazionalik euskeraz, tokiko bat zegoen, gaur egun 3 dira nazio mailakoak eta tokiko 23 inguru. Telebistarik ez geneukan euskeraz eta gaur egun 2 telebista, 2 kanal Euskal Herri osora edatzen direnak eta 7 tokikoak, horietako bat nazional bokazioa duena. Online komunikaziorik ez zegoen, gaur egun daude hainbat eta hainbat. 10.000 webgune daude .eus zerean domeinuan daudenak eta hori oso adierazgarria da. Hori eskaintzari dagokionez, itzela izan da egon den aldaketa. Konsumari dagokionez eskumako grafikoan ikusten dugu. Marra moreak erakusten du euskarazko konsumo aldien batez bestekoa urtez urte. Zenbat konsumitzen den euskaraz, detaietan ez naiz sartuko. Eta ikusten da hazkundea. 1999-tik 2019-ra hazkundea ikaragarria izan da. Bueno, hau horrela izanik ere, hurrengo grafikoan ikusiko dugu, osta balio izan digula hazkunde ikaragarri honek geunden tokian gelditzeko. Zeren euskarazko komunikazioak asko irabazi du, baina erdarazko komunikazioak ere bai. Eta orduan, esfortzu horrek guztiak balio izan digu lehen geunden tokian gelditzeko. Hor daukazue, goiko marra gaztelaniazko komunikazioaren presentzia, audientziak dira, eta beheko marran moreak euskarazkoenak. Ez gara iristen 100%. Gaur egun, komunikabide tradizionaletan konsumitzen den komunikazioaren 110% baino gutxiago konsumitzen da euskaraz. Nolabait, euskararen kale erabileraren neurketaren pare gaude gutxi gora bera. Eta hori, berriro diot, egin den esfortzua egin delarik. Bueno, hurrengo eskeman aipatzen dudan bezala, 3 alderdi azpimarratuko nituzkenik panorama hau esplikatzeko. Bat, herri ekimenaren garrantzia, bigarrena, estrategia eman komunik ez da egon, intuizioa handia izan da, eta herri ekimen ikaragarri indartsua, eta 3, gatazka politikoak azkenengo 40 urtean izan duen tankerak, ajeak ere izan ditu. Amaitzeko aurrera begira jarriko naiz eta nik 2 erronka nagusia aipatuko ditut. Lehenengoa da estrategia partekatuaren beharra. Euskarazko komunikazioak behar du estrategia partekatua. Partekatua noren artean. Herri ekimena batetik, ekimen pribatua bestetik eta administrazioa hirugarrenik. Bestetik aldaketa bat ekarri behar du estrategia horrek euskarazko komunikazioa ezin da ulertu soilik euskara hutsezko komunikabideen zeregin gisa. Euskarazko komunikazioa gizarte osoaren beharra du. Eta hemen eragile berriak sartu beharra dago jokoan. Gaur egun bi hizkuntzetan aritzen direnak edo gaztelania hutsez aritzen direnak. Horiek ere inplikatu beharra dago. Adibide bat ipintzearren, guk lortuko bagenu, gaur egun ETB esaterako, ETB bat bihurtu eta ETB osoa euskara hutsez izatea, lortuko genuke ikusten den telebistaren 110% euskaraz izatea, baina 90% jarraituko luke gaztelaniaz. Beraz, hemen implikazio askoz handiagoa behar da. Behar dugu euskarazko komunikazioaren plan estrategiko bat, baina plan estrategiko hori, aipatu den arrazoiagatik, sartu behar da euskal komunikazio plan estrategikoaren baitan. Herri bezala ere ez ja hizkuntzatik behiratuta. Herri gisa ere ez daukagu euskal komunikazio planik. Eta horren beharra dugu eta horren barnean kokatu euskarazko komunikazioaren plana. Eta aipatuko dudan azken bigarren erronka publiko berriaren erronka da. Lehen esan dudan moduan, eskolak eta beste sistema batzuek lan handia egin dute euskalduntzearen edapenean, ezagutzearen edapenean,
baina hor badago populazioaren zati handi bat euskara ulertzeko gaitasuna duena, baina gaitasunagatik, nortasunagatik eta beste faktore batzuengatik euskarara hurbiltzen ez dena. Eta nire irudiko euskarazko komunikazioak ere ez dio gehiegi begiratzen publiko horri. Beldur naiz ez ote garen geratu bertan gozo gure publikoarentzat, gure arnasgunetan eta abar eta abar. Uste dut hor euskarazko komunikabideek badutela erronka handi bat egin beharra. Eta honaino nire hitzaldia. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko Josu, aurrera jarraitu aurretiko har bat, Josurena bideo bidez jaso dugunez eta hemen ez dagoenez, ondorengo atalean galderen tartean ez dugu aukerarik izango Josuri galderak egiteko. Orduan hau argituta beste bi hizlariak aurkeztuko dizkizuet, hitz hartuko duten hurrenkeran. Lehenik eta behin Arkaitz Fullaondo soziologoa, EHUko soziologia eta gizarte langintza saileko irakaslea, eta parte hartuz eta ikuspegi immigrazioaren euskal behatokia ikerketa taldetako kidea. Eta bestetik Paul Bilbao, euskal filologian lizentziaduna, ondorengo ikasketak hizkuntza plangintzari, giza eskubidei zein oinarrizko eskubidei lotuak egin ditu eta arlo horretatik ari da jorratzen, gaur egun doktorego tesia ere. Euskara irakaslea izan zen AEKan, hizkuntza eskubideen behatokian lanean aritua eta zuzendari izana Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi izendatu arte. Arratsalde on bioi, 20 minutu izango dituzue zuen hitzartzeetarako, Arkaitz, nahi duzunean zurea da hitza. Bale, eskerrik asko. Niri dagokit hitz egitea hizkuntza politika eta migrazioak, ez? Azkenean, migrazioak izan dezaketen, edo dakaten eragina euskaran, gure hizkuntza politikan eta bar. Ni fokoa migrazio mota ezberdina ditugu, bai. Migrazioa azkenean dena da populazio mugimendu bat, baina migrazioen atzean badago esanahi soziologiko bat, edo egon daitezke realitate ezberdinak, ez? Ni fokoa jarriko dut estatutik kanpo datozen migrazioei buruz. Uste dudalako gaur egungo migrazio nagusiena delako, datuek hori adierazten dute, nabarmen, eta baita ere delako gure gizartea eraldatzen ari diren migrazio nagusiak, ez? Kontutan hartzen baldin badugu adibidez Hego Euskal Herriko datuak, gaur egun 357.000 pertsona bizi dira Hego Euskal Herrian, atzerrian edo estatutik kanpo jaio izan direnak, ez? Populazioaren 12%. Ikusiko bagenu zelako tendentzia izan dute migrazioak azken urteetan, ikusiko dugu zelan, azken 20 urteetan migratzaile kopurua gora egin du, etengabe, eta honek erakusten diguna da, migrazio hauek sortzen duten aniztasun etnokulturala euskal gizartearen egiturazko beste ezaugarri bat dela. Migrazioak beste garai batzuetan bezala, Espainiar migrazioekin gertatu zen bezala, kanpotik etorritako jendea gure etorria bizitzen, eta gure gizartearen parte dira, eta gure euskal gizartearen beste ezaugarri bat dira. Eta hori kontutan izan behar dugu, etorkizuneko hizkuntza politika diseinatzen ditugunean, etorkizuneko nazio politika, prozesu independentista eta edozein gauza, ez? Aniztasun hori kontutan izan behar dugu, ez bakarrik komentatu duan 12% horrengatik, baizik eta adinari zo egiten baldin badiogu, ikusiko dugu zelan gazten artean portzentai hori handiagoa den. Eta hitz egin beharko dugu baita ere jatorri atzerritarra dituzten gurasoen euskal gaztei buruz. Beraiek hemen jaioak, euskaldunak direnak, baina bere gurasoak kanpokoak atzerrian jaio egin zirenak. Orduan, aniztasuna, eta Josu komentatu egin duen bezala, globalizazio hori eta aniztasun hori, eleaniztasun hori jada gure gizartearen parte fundamental bat da, eta hori ezinbestean kontutan izan beharko dugu gure politikak diseinatzen ditugunean. Hori esan da, migrazio eta hizkuntzaren arteko erlazioa ikuspuntu ezberdinetatik begiratu egin daiteke.
Ni 3 ikuspuntu jarriko edo 3 dimentsio jarriko ditute mai gainean, uste dudalako interesgarriak izan daitezkela. Bata da, zelan eragiten dion migrazioak hizkuntzari, eta kasu honetan euskarari, bai? Hau da, hizkuntza minoritario bati, hizkuntza txiki bati, bai? Ez delako berdina zelan eragiten dion migrazioak Espainian erderari, adibidez, baizik eta zelan eragiten dion euskarari. Bestalde batetik, hizkuntzak zelan eragiten dion migratzaileari, bai? Eta azkenik, hizkuntza zelako garrantzia daukan migratzaileen integrazioan, baina baita ere gizartearen kohesio sozialean. Beti askotan jartzen da fokoa ia hizkuntza etorkinak integratzeko baliabide bezala, baina ez da bakarrik hori, baizik eta zelako rola dauka gizarte kohesioan, bai? Orduan, azten baldin bagara lehenengo dimentsiotik ikusiko dugu zelan migrazioak eragina daukan euskaran eta hizkuntzan, bai. Evidentea da. Eta evidentea da oso elementu simple batengatik, hau da, populazioa aldatu egin da, bai? Hau da, migraziorik ez balego, Euskal Herriko populazioa berantz joko luke. Hori kontutan izan behar dugu. Adibidez, EAE mailako datuak bakarrik kontutan izaten baldin baditugu, azken 20 urtetan 1.000 pertsona galduko lituzke EAEk. Aldiz, migrazio prozesu estatutik kanpo etorri diren etorkinengatik, 1.000 pertsona gehiago daude bizitzen gure populazioan. Orduan, eragina dauka? Bai, populazioa aldatzen doalako, populazio berri bat heltzen delako, eta populazio berri horrek euskara ez dakielako. Orduan, kasu honetan, honek eragina dauka, eta eragin negatibo bat izan diteke ezer egiten ez baldin bada. Baina gure kasuan, hizkuntza minoritario eta diglosia egoera oso evidente batean gaudenez, eta gainera lurralde ikuspuntu batetik lurralde desberdintasunak oso nabariak dira, ni adibidez Bilbo handi batean bizi naiz, bai? Eta horrela ezagutzen dugu zein den euskararen egoera adibidez, ez? Ez baldin bada ezer egiten horrek eragina dauka. Hau da, hizkuntza eta migrazioak kontutan izaten dugunean, hizkuntza politika sendo bat beharrezkoa da. Hizkuntza politika sendo bat beharrezkoa da. Eta zergatik ez dut beharrezkoa dela? Azkenean, pertsona batek migratu egiten duenean, joaten den herrialde horretako hizkuntza menperatu egin behar du baliabide bezala. Baliabide bezala, hau da, azkenean migratu egiten duen pertsona bat, migrazioa da bizitza proiektu bat, eta orduan, zu beste toki batera baldin bazoaz bizitzera, joan beharko duzu bertako hizkuntza ezagutzera. Zer gertatzen da? Gure kasuan, bizi dugun egoeragatik, lehenik eta behin, etorkinen erreferentzia ez da Euskal Herria, etorkinen erreferentzia da Europa, Espainia, eta gero, hona heltzen direnean, asko dinot, hau Euskal Herria da, hemen beste hizkuntza badago, beste ez, konturatu egiten da, baina ziera batean migrazio prozesua azten denean, referentziazko lurralde hori da. Eta referentziazko hizkuntza, askotan, gaztelera da, eta hizkuntza politikek ere bai, askotan, bideratu egin dituzte etorkinak gaztelerara erreferentziazko hizkuntza bat bezala. Zergaitik? Bueno, ikasi ezazu hori, bitarteko bat izateko, lan bat topatzeko, integratzeko, ez? Eta hori, orduan, horrek eragina dauka. Ez baldin badugu kontutan izaten ikuspuntu makro hori eta hizkuntza politika sendo bat non euskera erdigunean egongo den, bai, horrek arazoak sortu ditzazke. Hala ere, kontutan izan behar dugu baita ere, kanpotik datozen pertsona horiei, exigituko diogu bertako exigitzen ez dioguna? Hor baita ere, hor daukagu, gure egoera, hau da, Madrilen biziko bagina, eztabaida hau ez genuke izango. Bai, ez genuke izango, baina Euskal Herri batean badaukagu eztabaida hori, ez? Hau da, desberdintasun handiak ematen dira lurraldeka, eta baita ere, gure herrian baita ere, zonalde askotan hizkuntza minoritario bada. Baina, ikuspuntu makro hori oso garrantzitsua da, euskera, lehen Idurrek aurreko hitzaldian esan duen kontu bat, asko interesatu zait, hizkuntzaren prestigioa. Hau da, badago gauza bat lortu behar duguna, eta da,
bere bizitza proiektua garatzera etorri diren pertsona horiek ez dute galdera bat egin behar, beste hamarkada batzuetan egin izan den galdera bat. Zertarako euskera? Zertarako euskera? Zertarako balio du euskera? Hamarkada askotan bizi izan dugu galdera hori gure herrian. Gutxienez, zertarako euskera ez dite zertarako balio. Galdera hori azkenean ez, dagoen hizkuntzen artean, dauden botere harremangatik eta bar, saiatu behar gara galdera hori ez egotea. Zeratik, euskara prestigio izan behar du eta euskara beharrezkoa eta gainera euskara barneratua izan behar duen hizkuntza dela, gero bakoitzak egiteko nahi duen erabilera. Lehen komentatu duanagatik. Baina, onartu egin behar da, eleaniztasun hori eta euskarak bertan daukan rola. Eta hori lortu egiten da hizkuntza politika makroen bitartez. Hor egon behar du aterki bat, eta gero Paulek ero horren inguruan asko hitz egingo du. Hizkuntzak migratzaileengan daukan eragina. Helen esan duan bezala, hizkuntza azkenean, zu migratu egiten duzunean, bertako hizkuntza hori menperatu egin behar duzu, zure bizitza proiektua bertan martxan jartzeko. Baina baita ere kontutan izan behar dugu, migratzaile guztiak ez direla berdinak, eta aniztasun handia dagoela beraien artean. Jatorria, batzuk jada gaztelera badakite, ez dute esfortzu bat egin behar gaztelera ikasteko, Latinoamerikatik datozen asko, ez jatorri guztia baina gehienak. Daukagu jatorria, daukagu beraien migrazio prozesuaren etapa, hau da, heldu beharria zara, 10 urte daramatzazu hemen, 20 urte daramatzazu hemen, Hego Euskal Herrian normalean orain populazio gehiena 10-15 urte daramatzaia da hemen bizitzen. Lehen belaunaldia edo bigarren belaunaldia baldin bazara. Hau da, normalen lehen belaunaldia, hau da, emigratu egiten duten horiek, daukaten helburu nagusia da bizitza proiektua martxan jartzea, baina ja, bigarren belaunaldia ditzen diren horiek, bertakoak dira. Hemen jaio dira, edo txikitatik hona etorri da, eta gure hezkuntza sistemak, gutxienez, asko eta gehienei euskara irakasten die. Baina gero baita ere, badago beste elementu bat, askoten ez dela kontutan izaten, eta da prekarietatea. Hizkuntza bat ikastea, esfortzu handi bada, esfortzu ekonomiko handi bat, ez baldin bada, ekonomikoki dirulaguntzak behar direnek dirulaguntzak ez baldin badira jartzen, doakotasunaren gaia, baina baite esfortzu oso handi bat denborarekiko. Etorkin gehienak, gehiena baino, etorkin portzentai oso handi bat, pobrezia egoera batean bizi da. Lan prekarioagoak dituzte, eta azken datuak, pandemia aurretikoak, EAeko datuak ziren 111 zeuden pobrezia egoera batean. Eta pobrezia egoeran ez daudena, asko prekarietate egoera batean daude. Prekarietate egoera bat zer da? Behin-behineko lanak, ordutegi txarrak, zelan kontziliatu, askok familiarekin, noiz ikasiko da hizkuntza. Noiz joango zara 5 ordu euskaltegi batera astean, euskalduntzera. Hau da, prekarietate sozial elementu hori kontutan izan behar dugu ere bai. Ez bakarrik euskaltegirak zenbat balio duen matrikulak ala ez duen balio, baizik hori baitere oso garrantzitsua, eta askotan hori ez da kontutan, ez da mai gainean jartzen, ez? Hala ere, ikusi egin da, eta ikerketa ez desberdineko mai gainean jartzen dute, euskara ikasten duten etorkinengan zelan da ondorioak edo oso positiboak direla. Lehenik eta behin, beste bitarteko bat daukatelago, gehien bat eremu euskaldun batean bizi direnentzako, bai? Eta baita ere, eta hor ja lotzen hasiko naiz 3. dimentsioarekin, integrazio prozesuarekin. Hau da, euskara dakien migratzaile bat, edo euskara dakien etorkin bat, bertako populazioak berarekiko daukan ikuspuntu subjektiboa asko aldatu egiten da.
Asko aldatu egiten da. Zergatik ikusten delako esfortzu oso handi bat, edo gizarteak ikusten duelako, edo pertsibitu egiten duelako esfortzu oso handi bat egon dela pertsona horren, egin duela pertsona horrek, bai? Orduan, lanerako elementu gehiago, eta erlazio sozialak izateko aniztasun handiago bat. Aniztasun handiago bat. Hau da, hizkuntza integraziorako bitarteko bada, bai, baina kohesio sozialerako bitarteko bada ere bai. Euskara ikasteak kohesio sozial handiago bat sortu egiten du, zergatik gehiago harremantzen garelako, harreman horiek anitzagoak direlako, eta pertsona horiek izan dezaketen kapital soziala anitzagoa delako, eta baita ere guk, bertakoak garenak, erlazioa anitzagoak izango ditugulako. Askotan jartzen da fokoa, etorkinek egin behar duten integrazio esfortzua, baina lehen esan duan bezala, euskal gizartearen ezaugarri egiturazkoa da aniztasuna da. Eta gu baita ere, aniztasun horretan integratu egin behar gara. Orduan, hizkuntza bai da, eta euskara bai da, integrazioa eta kohesio sozialerako bitarteko oso garrantzitsu bat, baina galdera da, non? Euskal Herriko zein zonaldetan da, izan beharko luke. Zonalde erdaldunetan, arnazguneetan, hirietan, herri txikietan, toki askotan modu natural batean ematen ari da. Modu natural batean ematen ari da, inolako zeratik oso zonalde euskaldunak direlako, askotan ezagutza eta erlazio hori euskaraz eskoletan ematen hasten da, umeen artean ematen hasten da, parkeetan ematen hasten da, gurasoak erlazionatu egin behar direlako, umeak hori da egiten duten, askotan erlazionatu egin behar zara, zure lagunak ez diren pertsonekin, azkenean umeak, seme-alabak, lagun berriak egin dituztelako. Eta hemen dago dimentsio hori, hau da, integrazioa eta kohesio sozialari buruz hitz egiten dugunean, askotan fijatu egiten gara aldagai makroetan, sozioekonomikoetan, baina harremanetan ere fijatu egin behar gara. Bai, erlazio mikroietan eta bar, ez? Eta erlazio horiek euskaraz hitz egin nahi duten pertsonengan euskara egin ahal izatea oso elementu positibo eta garrantzitsua da. Eta gainera, indartu egin beharrekoa. Indartu egin beharrekoa. Eta honekin bukatzen dut, baina hau guztia beharrezkoa du, hau guztia garatzeko beharrezkoa da politika sendo bat. Eta hizkuntza politika sendo horrek kontutan izan behar du zelan euskalduntuko ditugun migratzaile horiek, beraien euskal seme-alabak, eta zelan izango dugun kontutan baita ere beraien prekarietate sozialaren egoera. Bestela ez delako inolako biderik egongo hori posible egin ahal izateko. Oso ondo Arkaitz, eskerrik asko, denboraren barruan. Paul, zurea da orain hitza, 20 minutu zuk ere. Arratsalde on guztioi, eta nik eta behin mila esker gonbidapenarengatik. Eta egia da, hasi behar dut esaten, ariketa, jarri zain ariketa ez dela erreza, alegia. 20 minutuan, hizkuntza politika hitz egitea, zer hizkuntza politika izan beharko genuken azaltzea, egia da, guztia 20 minutura hartzea, ez zaidala oso erreza egin, eta horregatik, hitzartzea hiru ataletan edo banatu dut, ezta? Batetik, interesgarria eta berrezkoa iruditzen zait, hizkuntza politika horren azpian, zer esaten den, zer esan behar den, nolabait partekatzea. Gero, bigarrenik eta ja gurera etorriz, azken finean honen guztien ondorioa da, Euskal Herrian zenolako hizkuntza politikak abian jarri beharko lirateken definitzen laguntzea. Gaur egun ze joko zelai dakago Euskal Herrian, hizkuntza politika bat abian jartzeko,
Eta hirugarrenik, euskalgintzaren kontseiluaren ikuspegitik, zein izan beharko lukeen testuinguru berezi honetan, azken finean testuinguru berezi batean gaude, testuinguru berezi honetan hizkuntza politikak zenolako ezaugarriak izan beharko lituzken. Hortaz, lehenik eta behin, badago, nik esaldi batzu banituen prest, azken finean, hizkuntza eta politika hitza bilatzaile batean jartzen ditugunean, nire ustez esaldi desegokiak ateratzen dielako, ezta? Hizkuntza eta politika ez nahasteko eskatu dute, euskara ez da politika, euskara hizkuntza da, hizkuntza ez da politizatu behar, eta egia da, halakoek kezkatzen naute, are gehiago, hizkuntza politikari buruzko jardun bat aurkezteko eskatzen zaidanean. Eta nik kontrako irakurketa egiten dut, ezta? Iruditzen zait azken finean, bat, hizkuntza boterea dela, hizkuntza botere ekonomikoa da, hizkuntza botere politikoa da, hizkuntza botere soziala da, Arkaitzek aipatu du, hizkuntzen artean botere harremanak daude, hori egitatea da, beti egon izan da, eta beti dago hizkuntzaren kudeaketan, beti dago hizkuntza politika, historian zehar beti egon izan da hizkuntza politika, ez dago neutro izaterik, eta politika guztietatik egiten da hizkuntza politika. Eta iruditzen zait, parametro horietan kokatu behar dugula eztabaida. Beste kontu bat da, ea alderdikeriaz kokatu behar den, baina hizkuntza politika da, politika transversala da, beste politika batzu diren moduan, izaitekena ingurumena, izaiteken genero politikak. Hor, jarri dut, soziolinguistika klasterrak, bere soziolinguistika eskuliburuan, hizkuntza politikaz egiten zuen definizio, ezta? Zen finean, erakunde publikoek hizkuntzen erabilera antolatzeko eta arautzeko egiten dituzten eskuhartzen multzoa da hizkuntza politika. Oso garrantzitsua da, batez ere hizkuntza bat, baino gehiago gobernu beraren administraziopean daudenean. Estatuek, komunikazioaren bitartez, seguratzen dute boterea eta komunikazioen oinarri hizkuntza denez, estatuentzat oso garrantzitsua da. Zanik, hor jarri nahi dute azpimarra, ezta? Azkenean, hizkuntza gutxitu baten euskararen normalizazioen alde hartzen diren erabakien eta horri esleitzen zaizkien balibideen bultzoa da hizkuntza politika. Hortaz, euskararen hizkuntza politika, ez da bakarrik aldeko hizkuntza politika egiten denean. Euskararen kontrako hizkuntza politika dira, eta garrantzitsuena, ezer ez egitea ere hizkuntza politika definitu bada. Hizkuntzaren aferan ez dagoela izaera neutronik. Hau guztia aztertu izan da. Ez dute hizkuntza politika eredu desberdinak daude hor, diapositiban ez da ongi ikusiko, baina beste gabe ikusteko disiplina bezala oso disiplina landua izan dela. Ez da azkenean, hizkuntza politika zari garenean, ikusi behar dugu, ze politika eredu zari garen, asimilazio politika bat den, politika sektorial bat den, eredu elebakarra sustatu nahi dugun, eredu eleanistuna sustatu nahi dugun, gaur egun, 21. mendean ez, politika justu eta orekatu ez hitz egiten da, hori ere, hizkuntza politikan korronte hori ari da pizkanaka edatzen, hizkuntza politik ere izan beharko luketela justua eta arduratzua, baina nolabait honekin irudikatu nahi dut hizkuntza politiken konplexutasuna. Bere garaian Cooperrek aipatzen zuen, ezta? Hizkuntza politika batek baditu hainbat elementu, definitu behar dira zeintzu diren eragileak, zeintzu diren baldintzak, zein den populazio sedea, zeintzu diren helburuak, eta iruditzen zait gurea definitu behar dugunean, horre guztiak kontuan hartu beharko genituzkela. Eta azken elementua eragile zari garenean, egia da gaur hemen gehiago lotuko gatzaizkiola botere publikoek garatu behar dituzten hizkuntza politikei, baina kontuan hartu behar dugu hizkuntza politikaren esparruan eragile anitzen arteko interakzioez ari garela. Badakago egia da batetik, estatu esango litzatekena, non kokatzen dugu, botere legegilea, botere betearazlea, botere judiziala, baina gizartean ere bagara bestelako eragile batzuk, besteak beste, eragile sozialak, euskalgintza, sindikalgintza eta bestelakoen non, badakagu gure jarduna hizkuntza politika horietan eragiteko.
Hori litzateke esan bezala, beste barik, iruditzen zitzaidalako kezka batetik nentorrelako. Lehen aipatu dudan kezka hori, ez? Askotan, hizkuntza politika, badirudi, binomio hori, ezagita, askurea ematen duela, ez? Eta iruditzen zait, hizkuntza baten normalizazio prozesuan, hizkuntza politika zutabe bat dela. Ez bakarra, alegia, hizkuntza politika batek badaka bere dimentsio politikoa hizkuntza politikaren bidez garatuko dena, eta gero badaka bere dimentsio sozial hori herri gogo indartsu batek bideratuko duena. Eta Euskal Herrian zer? Zein da hemen dakagun joko zelaia? Badakagu, bi estatu dakagunez, zanezakegu bi joko zelai desberdin dugula, ezta? Egia da, Frantziako estatuaren joko zelaia erabat arrotza egiten zaigu, besteak beste, bertako araudiak nolabait, ez dut esan, baina Klosek aipatzen zuen hizkuntza eskubideen kudeaketetan egon daitekela sustapen politikak edo tolerantzia politika. Frantziako estatua geratzen da tolerantzian eta batzuetan tolerantziari gabe. Eta horrek ere, hainbat oztopo ezartzen dizkigu beharrezko edo euskarak beharko lukeen hizkuntza politika garatzeko. Eta Hego Euskal Herrian badakagu lau ardatzetan antolatzen den zera bat, ezta? Hizkuntza kudeaketa sistema bat, ez? Sistema horretan esartzen da ezin dela egon hizkuntza bereizkeriarik, sistema horretan esartzen da badirela berezko hizkuntza batzuk, gainera, azpimarratzekoa da, gaztelania nonetan Nafarroan dela berezko hizkuntza, ez beste inon, badago hizkuntza politika definitzerako momentuan, oso garrantzia hartzen duen elementu bat, ofizialtasunarena. Azken finean, ofizialtasunak hainbat ondorio juridiko sortzen ditu hizkuntza politika eragingarriak sortzeari begira. Hori da guk izan dezakegun plus bat, hizkuntza politika eredugarriak garatu ahal izateko, baina, eta hemen ere beste mito bat apurtu behar dugu, askotan hitz egiten delako euskara ofizialaren eremuetan nolabait benetako oreka bat dagoela bi hizkuntza ofizialaren artean hori ez da egia. Gaztelaniak badakalako ezagutzeko derrigortasuna. Orduan, egia da, joko zelai horretan ere, hizkuntzen ofizialtasunan ez da aitortza berdin ezen hizkuntza guztientzat, ez dela gertatzen hizkuntza biek balio bera duteri. Hortaz, hori da joko zelaia, baina horrere, lehen aipatu bezala, botere legegileak, botere betearazleak eta botere judizialak bere lana egiten dute. Hego Euskal Herrian, beste diapositiban agertzen zen, hainbat lege ezarrita daude, gaztelaniaren erabilera sartzeko. Gaur egun, gutxi gora bera esango nuke, Espainiako estatuai dagokionez, 1000 arau edo daudela gutxi gora bera gaztelaniaren erabilera sartzen dutenak, alegia botere betearazleak ere politika hori garatzen du, eta gainera, autonomia erkidego batek edo bestelako erakundere batek erabakitzen badu hizkuntza politikara egingarria abian jartzeko neurri bat abian jartzea, orduan botere judiziala erabiltzen dute. Orduan, hori ikusi izan dugu, berriki gure dagokionez, lasarteko diru laguntza batzuetan, baina hori Katalunian askotan izan da, besteak beste katalana lehen etxina izan denen, orduan, hor, zer geratzen da argi? Estatuek oso definitua dakatela beraien hizkuntza politika. Eta beraien hizkuntza politika da, nolabait, berezko hizkuntzen normalizazioari galga jartzeko hizkuntza politikak. Eta beraiek, alegia, beraien legeen bidez ezin dutenean, orduan, botere judiziala baliatzen dute. Hori da, nolabait, dakagun eszenatokia. Orain bagatoz orduan, gure, bai Eaen, bai Nafarroan, gure eremuetara. Eta hor gertatzen da, nik dute estatuan egon direla, alegia, marko horretan ere politika egiteko eredu desberdinak egon direla, ez? Eaen lege batzu garatu dira, beste, ofizialtasunak aitortzen dizkigun eskubideak aitortzeko, eta gero, lege horien nolabaiteko garapenak izan dira, ez? Bai dekretuen bidez, bai plangintzaren bidez, eta bar. Nafarroan, badakigu, legeak berak jartzen dizkigula, edo jartzen dituela oztopoak, herritarren arteko bereizkeri eraginez, baina zein izan dira politiken ezaugarri nagusiak. Horregatik, kokatu du nik ere Kataluniako erkidegoa. Nik uste dut hor beste politika mota bat garatu izan delako. Askotan, hizkuntza politikez hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu hori arau bidezkoa edo sustapen bidezkoa. Eta nire iruditzen zait gurean jokatu egin dela sustapen bidezko politikekin eta albo batera utzi direla
nire ustez, askoz ere momentu batzuetan, askoz ere eragingarriagoak izan daitezkeen araubidezko politikak. Adibide bat, guztia ulertzeko. Gu nahi dugu, kontsumitzaile gisa dagozkigun eskubidea horma daitezen, jatetxeetan karta menua euskaraz egotea. Hori nola kudea daiteke gaur egungo joko zelaian. Kudea daiteke laguntzen bidez, administrazio batek, laguntzak eskaintzen dizkie jatetxeei, kartak euskaraz egoteko. Beste aukera bat, herritarrei, bere kontsumo harremanak euskaraz izan daitezen, aitortzen zaie informazioari euskaraz jasotzeko eskubidea. Baina ez da esplizitoki esartzen inolako bete beharri. Eta hori bete dadin, laguntzak ematen zaizkien jatetzei hori egiteko. Zein da beste aukera, herritarrei eskubide horiek aitortzen zaizkie, baina eskubide horiek bete behar batzuk ekartzen dizkiete jatetxetako arduradunei. Eta, hor, aukeran egon daiteke laguntzak eman ala ez. Hor dago nolabait arauaren eta sustapenaren arteko politiken arteko berezitasuna. Arauen bidezko asko zer eragingarriagoa da. Ez da gainolako kostorik, ez du eragiten inolako inbertsiorik. Sustapen bidezkoa, zaiteke politika amableagoa dela, ez da? Ez du inolako deserosotasunik sortzen. Gazteladun elebakar horrek dituen privilegioak ez ditu ukitzen. Egia da, tradizioa handia izan dela sustapen bidezko politikak asko garatzeko, baina arau bidezkoak ez. Eta horrek, nire ustez, bere ondorioak izan ditu hizkuntzaren normalizazio prozesua. Horregatik jarri dut Kataluniako eredua, hor, adibidez gehiago jokatu dutelako hizkuntzaren benetako zeharlerrotasunarekin, eta araudi guztiak izan duelako hizkuntzaren ikuspegia zertatuta eta gainera bete behar zehaz batzuk esarri ditu. Berriz ere, nator lehenagora, hizkuntza politika zari naiz. Hizkuntzaren normalizazio prozesua dan ez da hizkuntza politika. Baina, iruditzen zait, perspektiba hori oso garrantzitsua dela. Horiek dira ereduak. Orduan, zer nolako hizkuntza politika behar dugu, edo beharko genuke gure herrian? Nik uste dut, kontseiluak hainbat aldiz egin du ariketa hau, eta orain dela urte batzuk, hizkuntza politika horrek izan beharko lituzken irizpideak izan genituen izpide. Ez da orduan, zaten genuen, lehenik eta behin helburu bat jartzen genuen hizkuntza politika. Eta helburua zen, erabilera sozial normalizatua izan behar dela, Euskal Herrian aplikatu beharko litzatekeen hizkuntza politikaren helburua. Eta horren bueltan, irizpide batzuk eta osagarri batzuk eman genizkion pelikula. Politika horri, toki administraziotik administrazio nagusarenoko politika izan behar dela, eta gainera hor egon beharko lukela zuzendaritza politiko bat, tekniko bat, eta zuzendaritza sozial bat. Lehen epatutakoa, sektoren eta zailen arteko politika bat izan beharko lukela. Helburu eta epe zehatzak, alegia, hizkuntza politika zeo zerba da politika plangintzatu bat, planifikatua. Alegia, egite hutsak ez gaitu eramango hizkuntzaren normalizazioa. Orduan, epe horiek nolabait zehaztu, ebaluatu eta abar. Baliabide zongi hornitua. Eta hor ere, lehen esandako oreka horrekin, baliabide egokiak eta egoki kudeatuak. Araubidez egin daitekena, araubidez egin dezagun eta baliaditzagun zera horiek, baliabide horiek sustapenerako. Norbanakoak eta espazioak. Hemen ohitura handia izan dugu, hemen pentsatu izan dugu garai batean norbanakoak euskaldunduko zela Euskal Herria. Eta ez, norbanakoak euskaldundu behar ditugu, baina espazioak ere euskaldundu behar dira. Azkenean, erabilera sozial normalizatua baldin bada, hizkuntza politikaren helburua, ez da ezagutza unibertsalak berak bakarrik ez du erabilera soziala bermatuko. Instituzioekin eta gizarte eragileekin egoki koordinatua, ikuspegi osoa duena, esan bezala guk hainbat ezaugarri jaso genituen dokumentu batean, baina egia da hori 2009an egin genuela. Eta 2009an, beste hainbat diagnosi izan ditugula eskuartean, ez? Hori izan dugu inkesta lingustiko berria, izan dugu kale erabilaren azterketa berria, behatokiak urtero txostenak egin ditu, eta gainera, eta nik uste dut hori ere erdigunean kokatu behar dugu, pandemia bat izan dugu, eta pandemia bat, egoera
berezi batean gaude orain. Guk egia da, orain dela 3 urte, hasien aurreratzen hizkuntza politikak berpentsatu behar zirela. Alegia, ja nolabait ikusten genuen datu horiek ikusita, ikestazio linguistikoa, euskararen kalera bilera, nolabaiteko kristalesko zapai bat bazegoela. Eta kristalesko zapai hori apurtu egin behar zela. Eta aurreratzen hasi ginen, berpentsatzen hasi behar ginela hizkuntza politika. Kontua da hori, pandemia bat etorri dela, honek irakutsi duela gure zaurgarritasuna, ikusi dugun non geratu den hizkuntza politika, ertzetan geratu dela, lehentasuna, berehalakotasuna, horren guztiaren izenean, hizkuntza eskubideen urraketa sistematikoa gertatu da, naturaltasun osoz, inoiz entzun ezin dugun aitzakiak baliatu dira gure hizkuntza eskubideen urraketak justifikatzeko, eta horrek eragina izan du, ezagutzan, horrek eragina izan du, erabileran, eta zuk lehen arkaitza aipatu duzu, horrek ere eragina izan du hizkuntzaren beraren prestigioak, ezta? Iruditzen zaigu, lehen genituen auziak nolabait gordindu egin dira, ez? Ikusi da, benetan politike gora jo dutela, alegia, alako egoera, larri bat gertatu denean, ikusi da, politikak ez direla benetan indartsuak izan horri eusteko. Torrezegatik, kontseilutik, eta berrik aurkeztu genuen, ez? Esaten genuen, hizkuntza politiketan jauzi egin behar dela. Osa, benetan jauzi egin behar dugula, hizkuntza politiketan, esandakoaren gatik, egoera honek ere erakutsi digulako benetan zein den gure zaurgarritasuna. Eta horren bueltan, lehen aipatu dut, hizkuntza politikek behar dutela beraien helburua, eta guk ere geure buruari, gure helburua jarri genion, ezta? Horren, iruditzen zitzaigun, euskaren erabilera erosorako baldintzak sortzea, izan beharko lukeela, hizkuntza politika berri horren helburua. Eta zer da euskaren erabilera erosorako baldintzak sortzea? Batetik, hizkuntza eskubideak eremu guztietan bermatu beharko direla, euskara egin nahi duen edonor edo edozeinek eragozpenik izan ez dezan. Eta gainera, interesgarri iruditzen zitzaigun erabileraren markoa parametro egokitara ekartzea. Azken boladan, badagolako nolabaiteko sentsazioa, hizkuntzaren afera, azkenean, norbanakoaren bizkarrera etortzen dela. Alegia, euskerak ez duela aurrera egiten norbanakook ez dugulako erabiltzen. Eta ez norbanako, norbanako euskaldunok, alegia, erantzukizun guztia, hizkuntzaren normalizazio prozesua aurrera egitea badirudi euskaldunon afera dela. Orduan, iruditzen zitzaigun, erabileraz hitz egin behar dela, bai, baina hitz egin behar dugula erabilera eroso baldintzez. Alegia, zeintzuk dira erabilera eroso baldintza? Hor kokatzen dugu, badirela, hizkuntza bat eroso erabiltzeko, badirela maila individualeko baldintzak, eta hor kokatzen da, batetik gaitasuna bera, alegia, zuk pertsona, alegia, gaitasunak izan behar dituzu hizkuntza horietan, gaitasun egokiak benetan eroso biziko bazara. Eta nahia. Alegia, gaitasunarekin bakarrik ez nahia. Eta hor, orduan ikusi behar dugu, ze motivazio afektibo lan daiteken, ze motivazio pragmatiko egon daiteken. Baina, erabilera erosoko baldintzak ez dira bakarrik maila individualekoak. Maila kolektiboko baldintzak ere badira, ez? Hor izan daiteke elebiduren dentsitatea, hor izan daiteke erabilera babesteko politikak, edo hizkuntzaren beraren prestigio. Orduan, hori detektatuta, guazen orduan, hizkuntza politika berri horren ardatzak zehaztera. Orduan, guk bi ardatzetan kokatzen dugu hizkuntza politika berri, ezta? Batetik, ezagutzaren unibertsalizazioa, bai ala bai, eta bestetik, esan bezala, erabilerarako espazioak, erabilera erosorako espazioak sortzea, ezta? Ezagutza unibertsalizazioa, hor dakago hizkuntza, hor dakago helduen euskalduntzea, erabilerarako espazioak, bai espazio soziofuntzionalak, bai espazio geografikoak. Baina, iruditzen zitzaigun, planteamendu makro honetaz gain, garrantzitsua dela hizkuntza politika berri horretan, atalez atal zehaztea, zeintzu diren atal bakoitzean, zeintzu diren gakoak bai ezagutzaren unibertsalizazioari begira eta baita erabilera erosorako espazioak sortzeari begira. Horrezegatik hor gurpil horretan agertzen dira, ez gure ustez, jorratu beharreko atalak, ezta? Administrazioaz ari garenean,
ezagutza unibertsalizazio hori lotzen bagatzaizkio, horrek ekarri beharko du, bengoz ja langile berriak, alegia administrazioa sartzen diren langile berriak, elebidunak izan daitezela, eta gaur egun dauden langileetan formazio eskaintza berriak egitea. Erabilera erosoko espazioak sortu beharko dira, hizkuntza unitateak. Sortu beharko dira zirkuituak, beti ere gu zirkuituak ulertzen ditugu tresna bezala, ez helburu bezala. Hezkuntza, bengoz, abian jarri beharko da ikasteredu orokortu bat, benetan ikasleek derrigorrezko hezkuntza maitzen dutenean euskara gaitasun egokiak izan ditzaten. Esan dugu lehen, gako bat, erabilera erosoari begira eta baldintza individualek lotzen bagatzaizkie, gako bat da euskara gaitasuna, hizkuntza gaitasuna. Orduan, hizkuntza sistemare horri begira jarri beharko dugu. Helduen euskalduntzea, historikoki bazirudien helduena ja belaunaldi galdua zela. Hemen, badirudi, herriaren berreuskalduntzea etorriko zela, belaunaldi berriek berreuskaldunduko zutelako tegusi da, ez dela horrela. Hortaz, bengoz, iruditzen zaigu ja, honezkero, jausia egin behar dela, aipatu duzu, noski badago doakotasunarena, baina badago, bengoz, ezagutzeko beharraren sozializazioari begirako politikak abian jartzea. Iruditzen zaigu, helduen euskalduntzen ere ja, honezkero, marko juridiko-finantzario berri bat abian jarri behar dela, benetan estrategikoa bihur dadin. Eremu ekonomikoa, behin da berriro hitz egiten ari gara eremu horretaz, eta eremu horrek duen estrategikotasuna hizkuntza baten normalizazio prozesuan. Tor baditugu agente desberdinak, kontsumo harremanak, hor garatu beharko da, bengoz araudi bat, non gure hizkuntza eskubideak aitortzeaz gain, hizkuntza eskubidea bermerako mekanismo eragingarriak izango dituen. Bestela, badakagu betiko arazoa, hizkuntza eskubideak aitortzen badira, baina horren bermerako mekanismorik ez badago, behin Kataluniako irakasle bat gentzunion, orduan homilia batez ari garela. Langileak ere bai, alegia langileek beharko dituzte euskara erabiltzeko espazio erosoak lantegietan. Horrogatzen da langileek euskaraz lan egiteko dagaten eskubideak. Aipatu du lehen, Josuk edabideak, guk uste du gainera hor ere, aparte euskarazko edabide, gainera berak aipatu ditu gazarianezko edabideak, eta iruditzen zaigu hor ere hizkuntza politika egin daitekela, hor ere kuota sistemak abian jarri beharko direla, hain zuzen ere, zeharkako diru-laguntza jasotzen dituztelako, ingurune digitala, hori zera iraultza berria hortik dator, hori egiten dugu ez buru jabetza teknologikoak, zetabar, kultura, euskarazko sortzaileak erdigun erakarri, alegia, nik uste dut, hizkuntza politikaren edukianeko definuta dagoela. Nik uste dut, lehenengo kontzeptua da, edo ideia, beharra dagoela, benetan beharra dagoela hizkuntza politika berpentsatzeko. Bigarrenik, eta hor lehen jarri dut eskema bat, hizkuntza politikan dauden eragilei dagokienez, eta iruditzen zaigu, elementu partekatua izan behar dela, orain arte hitz egin dut, botere legegilea, botere beteratza eta botere judizialari inguruan, baina iruditzen zaigu horretan guztien eragiteko botere soziala da ahaldundu behar duguna. Euskalgintza barren noski, baina ez euskalgintza bakarrik eta egia da, orain kontseiluaz hitz egiten dut, baina guk hor jartzen dugu etorkizuneko erronka. Guazen, ikuspegi sozialetik nolabait saretze, trinkotze bat egitea, benetan eragin nahi badugu hor goiko bi botere egiten, ez da eragingo badugu hizkuntza politiketan. Zinez uste dugu, oain dela momentua, askota ezaten da, bare baten erabiltzen zan bide gurutzea, beste batean erabiltzen da lubakia, nahiz da izenen termin egokia, baina egia da, azken hilabetetako egoerak erakutsi digula gure zaurgarritasuna noraino iristen den, eta beretan beharrezkoa dela jauzia egitea hizkuntza politikan. Eta gainera, erantzukizun partekatu izan behar duela jauzia egitea. Guazen bengoz, bide hori nolabait guztion artean egitea, eta harimutur asko dago, egia da, arjaitzek epatu du, gero geratzen dira, beste hainbat harimuturi hizkuntza politika, baina bai, iruditzen zitzaidan interesgarri, ez eta azken ordua izan, eta jendea eguneko eduki guztia buruan izan, baina bai nolabait puntua jartzea hizkuntza normalizazio prozesuan zenolako garrantzia duen hizkuntza politika hori helburu zehatza jarri behar zaizkiola, eta helburu horiek ezarrita noski herrigogo indartsu batekin, benetan aukera daudela unea egoki izan daitekelako gure hizkuntzaren normalizazio prozesuak behar duen jauzia egiteko.
eta barkatu minutu batzuk lapurtu dizkidalako entzulei. Bueno, eskerrik asko. Egia da azken mai ingurua edo azken plaza hutsa dela eta denbora tarte gehiago badaukagula, beraz lasai. Eskerrik asko Pauli, eskerrik asko Arkaitz eta Josuri ere. Orain, Haize Otañok errelatore lanak egingo dizkigu eta entzundakoaren ideia nagusiak labur bilduko dizkigu 10 minututan. Arratsaldeon. Entzun ditugu hizlariak, entzun dugu hizlarien gogoeta, ederra, sakona, zer pentsatu ematen duen horietakoa. Eta beraz, jardunaldia jarraitzen ari zareteno gogoetariekin baino lehen, labur-labur mai inguruari amaiera emateko hainbat ideia azpimarratuko ditut. Ez dago zalantzarik euskararen auzi politikoa dela, politika guztiekin du lotura eta noski politika guztietatik egiten da hizkuntza politika, Paulek aipatu duen moduan. Hizkuntza komunikazio tresna da eta beraz gizartearena da, estatuarena, guztiona. Eta egungo egoera ikusita, Paulek ere hau aipatu du, argi dago hizkuntza politikak goia jo duela. Beraz, erantzunkizuna guztiona da, hizkuntza eskubideak ziurtatzeko, baina ezinbestekoa da testuinguru honetan adostasun soziala lortzea, baita adostasun politikoa ere. Aurrera begirako erronka batzuk aipatu dituzte, eta nik uste dut kontuan hartu behar dela euskaraz erosaritzeko eskubidea bermatzea beharrezkoa dela, eta batetik horretarako euskararen unibertsalizazioa bultzatzea ezinbestekoa da, eta bestetik euskara eroso erabiltzeko esparruak sortu garatu eta uztartzea, Paul, zuk hau ere aipatu duzu. Eta testuinguru honetan hainbat alor aintzat hartzea ere komeni da. Gaurkoan hemen aritu zaizkigu Josu eta Arkaitz komunikazio arloari eta migrazioa eta hizkuntzaren arloari buruz hitz egiten. Komunikazioari dagokionez, bistakoa da, komunikazio sistemaren eta hizkuntzaren arteko lotura estua dela. Josuk aipatu du merkatu nazioak garrantzia handia duela hizkuntzetan, eta besteak beste, alor honetan ezinbestekoa da euskarak lekua izatea. Egungo testuinguruan ingurune teknologikoaren presentzia areagotu da, Josuk aipatu du, Paulek ere erreferentzia egin dio, eta erabilera hori euskaraz egiteko eskubidea bermatzea beharrezkoa da, baina baita produzitzeko eskubidea ere, eta Josu bereziki horretan jarri du azpimarra. Bestalde ikusi dugun moduan, zoritxarrez euskarazko komunikabideen kontsumoa oso eskasa da, eta testuinguru hori aintzat hartuta, lehen aipatu dudan moduan, eta Josuk aipatu duen moduan, adostasuna eta elkarlana beharrezkoak dira aurrera begira. Euskarazko komunikazioa bermatzeko gizarte osoaren implikazioa beharrezkoa da, eta hori guztia gizartearen egungo argazkia aintzat hartuta gauzatu behar da. Eta migrazioari eta hizkuntzari dagokionez, Arkaitzek aipatu duen moduan, migrazioak erabateko eragina du gizartearen eraldaketan, eta beraz, noski jakina, euskal gizartearen ezaugarria da. Horregatik, aniztasun hori aintzat hartuta hizkuntza politika egiterako garaian markatu aniztasun hori aintzat hartu behar dugu, Arkaitz, zuk esandako moduan. Eta hainbat kontu ere aintzat hartu behar ditugu, bai, migrazioak populazioan eragina duenez pausoak eman behar dira, baina euskara komunikazio tresnatzat izan dezaten beharrezkotzat ikusi behar dute, ez dadila izan haientzat derrigortasunezko kontu bat. Eta migratzaileen jatorria aintzat hartzea ere ezinbestekoa da, baina prekarietatea, haiek bizi duten prekarietatea, Arkaitz aipatu duzun moduan ere aintzat hartu behar da, eta hortaz baliabideak eskaini hori guztia aintzat hartuta euskara ikasteko.
Eta amaitzeko hizkuntza integraziorako eta hizkuntza kohesio sozialerako tresna dela ez dugu ahaztu behar. Eta, labur bilduz, espero dut etorkizunari begira, zaharrak berri ez izatea, eta hemen aipatu diren hildo hauek aintzat hartuta aurrera pausoak ematea. Eskerrik asko. Eskerrik asko Aizeri ere. Orain 15 minutuko tartetxo bat hartuko dugu galdera erantzunetarako edo iruzkinak jaso eta irakurtzeko, beraz, saioa jarraitzen aritu zareteno galderak bidaltzeko aukera baduzue. Hizkuntza politiken inguruan jardun gara, bai komunikazio ikuspegitik, migrazioa kontuan hartuz edo Paulek eman dizkigu hizkuntza politikaren zenbait ardatz edo izan beharko lituzketenak. Beraz, galderei ekiteko, azken puntu horri lotuta edo aipatu da adostasunak, behin baino gehiagotan aipatu dira adostasun hitza, hizkuntza politikaren inguruko adostasuna beharrezkoa dela. Nondik hasi behar da adostasuna bilatzen, nola kudeatu adostasuna bilatzeko urratsak eta prozedurak, nork izan behar du adostasunetarako motorra, Paul? Nik uste dut, badirela horre elementu desberdinak, zain dute adostasuna sari garenean, kontua da, zer adostu behar dugun, horregatik, lehen aipatu dugu gure ustez, kontzioen ustez, non kokatzen diren adostasun horien ardatzak, ez da? Gure ustez, alegia hizkuntza politika berpentsatu beharrean gaude, eta orduan, iruditzen zaigu, ardatzak izan behar diela, batetik ezagutzen unibertsalizazioa, eta bestetik, erabilera osorako espazioak, ez? Eta gero ardatz horien bueltan, joan gaitezke, atalez atal, zehazten, neurriak eta nola iritsi. Baina, oinarri bat beti egon behar du. Zegute, adostasun hitza azkenean oso malgua izan daiteke, adostasunetara iriz daiteke dozein pertsonarekin, baina adostasunez ari garenean ja nolabaiteko oinarri politiko batetik, eta gainera azterketa batetik, ez da? Azterketa da, lehen aipatu dudana, ez? Badakagu, sentsazioa egizatuta dago, azken inkestetetan, behatokiaren txostenean, hor badakagula kristalezko zapaia. Eta, egarengo testu inguruak, zonolako baldintzak desegokiak eragin dizkigun. Guk horregatik izan genuen, guazen lehenago adostasun sozialak eraikitzera. Eta erantzukizun partekatuaren perspektibatik. Hizkuntza normalizazio prozesu horregatik erabili dut, Cooper eta gero Bigla eta hauek egin zuten eskema, egia da, eta hemen badakigu, sagintzak atezake hor lidergo bat oena delakoa, baina gu ez gara iristen hizkuntza politika egiten eta erabakitzen den gune hoietara guztietara. Esaterako, adostasun sozialogien inguruan, gu kokatzen dugu, gizarte eragilea, kokatzen dugu sindikalgintza. Zergatik? Sindikalgintza iristen delako, gu iristen ez garen gune batzuetara, hitzarmen kolektiboa negoziatzen direnean, edo berriki, eta labekin egin genuen dinamika hori, Confebaski eta zeni eskatzeko, 50 langile baina gehiagoko enpresetan, Euskara Planak txerta ditzaten beraien lanbide arteko hitzarmenean, ez da? Iruditzen erantzukizun partekatu bat dagoela. Gu bai, egia da, iruditzen zaigu, oaingo kontestuak eskatzen duela lehenik eta behin adostasun sozial trinko horiek eraiki, eta ea adostasun trinko horiek eraikita, zenolako gaitasuna dakagun, jauzi politikoa egiteko, eta adostasun sozial horiek adostasun politiko bihur daitezen. Baina, egia dago, bi fasetan aurrekusten dugula adostasunen prozesu hau. Ados. Jaso dugu iruzkin bat, irakurri egingo dizuet eta zerbait gehitu nahi baduzue edo erantzun edo zeuen esku. Arkaitz Zarragak egindakoa da. Helduen euskalduntzean jauzia ez da soilik marko juridiko finantzieroa berraztertu behar. Hori bebai jakina, baina metodologian eta dinamiketan ere eraldaketa behar da. Hizkuntza eskakizunen azterketek pisua galdu behar dute. Ez dakit, ados zaudeten, ez? Zerbait gehitzeko baduzuen. Ni uste dut azkenean hizkuntza eskakizunek bere rola bete dutela eta erabat beharrezkoak izaten jarraitzen dutela, baina erabilera indartu nahi baldin badugu beste esfera batzuetara jo behar dugu bai ala bai, ez? Hau da, ez da bakarrik izan behar,
behar bat daukat, orduan euskara ikasiko dut, lanarekin erlazionatutako behar hori asetzeko. Eta bakarrik hitz egingo dut euskara arlo horretan, eta gero nire bizitzako beste esparruak gazteleraz emango ditut, ez? Orduan uste dut hor, klabe batzuk aldatu egin behar direla, osatu egin behar dela, eskakizunak beharrezkoak dira, hori argi dago. Inkluso eskakizunen, ez dakitzen puntura arte, eskakizunen metodologia aldatu egin beharko dan. Ustut askotan administrazioarekin erlazionatzen zarenean, euskara maila oso basua da postu batzuetan, ez dutuzuna ez? Ez dakizen maila arte, baita ere hori burokratizazio horrek bere funtzioa dauka, baina ez dakizen puntura arte izan diteken baita ere eraginkorra. Baina uste dut, gakoa gaur egun euskara dakien, ulertzen duen eta ezagutza minimo daukaten heldu guztiek, edo zati handi batek, euskara erabiltzen hasiko balute, uste dut, bere bizitza, eta ez dut esaten 24 ordu, baina bere bizitza, bere harreman sozialen zati handi batean, salto oso handi bat emango genuke. Ez dakit hor baude gauza batzuk aldatu egin behar direnak. Bai, nik bi gauza bereziko nuke, nik aipatu nean helduen euskalduntzea behar duela marko berri bat, juridiko finanziarioa, gainaz, helduen euskalduntzea sektore bezala alegia gure herrian, oraindik 100.000 heldu elebakar daukagu eta horiek euskaldundu beharko genituzke. Horretaz ari gara, zain dute administrazioan eta beste kontu bat da. Ari gara hori gaur egun Euskal Herrian, baditugu 100.000 herritar elebakar, orduan, horiek euskalduntzeko zer egin behar da. Orduan, esaten dugu, marko juridiko finanziarioa zergatik, batetik, ezinbestekoa izan behar duelako euskalduntze prozesua doakoa izatea, baina horrekin bakarrik, alegia, doakotasunarekin bakarrik guk ez dugu lortuko 100.000 herritar horiek euskara ikasteko jauzi egin dezaten. Batzuek, bai, seguramente ezin dute beren burua euskaldundu, gaur egun euskalduntzea badakalako presioa. Horregatik esaten genuen markorrek ekarri behar duela ezagutzeko beharraren sozializazioa. Alegia, nola egiten dugu horiek guztiak euskaltegira jotzeko. Horregatik esaten genuen doakotasunarena hor dago, baina hori ez da nahikoa. Behar dugu beste handi eragin. Eta hezkuntza eskakizunena, bai, nire hori agortuta dagoela. Gaur egun administrazioan kontua litzateke nola egin administrazioan lan egingo duten langile horiek edo herritar horiek erakusteko gaitasun egokia dituztela euskaraz lan egiteko. Guk bere garaian proposamen bat egin genuen, iruditzaigu, lan deialdietan eta barrekoetan, horre hainbat azterek eta hainbat froga egin behar diela zure gaitasunak erakusteko, ez dena normalena ditzateke, horiek guztiak euskaraz egitea. Hori da modurik eragingarriena egiaztatzeko zuk lanpostu horrek eskatzen dizkizun funtzio horiek zure euskaraz egin ditzazu. Baina hori, nik horregatik beriziko nuke gu markoa zari garelako, eta hori da herri honetan dakagun arazo termino horietan. 100.000 herritar oraindik euskaldundu behar direla. Eta hori ere irten bidean behar zaio, eta ni bete dingot, eta sektorea prest dago, Sektorea ez da arazoa dakagu, ez dakagulako euskaltegirik, ez, sektorea besoa zabalik dago herritar horiek hartzeko. Hortaz hor ere klabea aldatu behar da. Bestela hor geratuko zaigu. Ados, Arkaitz zuri zuzenduko dizut orain galdera edo, zeuk egindako galdera bati tiraka. Aipatu duzu momentu batean, euskara zertarako galdera hori ezabatu beharko genukeela edo, eta prestigioa izan behar duela euskarak. Nola lortzen da euskararen prestigioa, nola lantzen da, ez dakit honi lotuta? Jakingo banu, segurazki ez nintzateke hemen egongo. Ni uste dut euskararen prestigioa lehenik eta ben euskaldunon garen artean alduntze bat eman behar duela.
ahaldundu egin behar gara eta gure hizkuntza modu normalizatu batean erabiltzeko beldurrik ez dugula izan behar. Agian hau esaten ari naiz, ni Bilbo handian bizi naizelako. Eta uste dut horrek erabat aldatzen duelako. Segurazki, zonalde oso euskaldun batean bizi den Donorre eta hau jarraitzen ari duena, esango dugu, ni hori egiten dut, ez? Baina adibidez, Bilbo handian 900.000 biztanle bizi gara, bai? Eta askotan gertatzen da, euskara dakigun lagunen artean gaztelera erabiltzen dugula. Eta azkenea, dinamika hau da, segun ze pertsonarekin azten zaren euskeraz, edo gazteleraz hitz egiten, azkenan horra jarraituko duzu, eta bar, ez? Baina uste dudalako baita ere, euskara bakarrik erabiltzen dugula umeekin, ez? Ni hori asko ikusten dut ere bai, ez? Hau da, umeak baita ere eta gazteak ikusten dute gurasoen hizkuntza eta lagun nagusien hizkuntza gaztelera dela, baina gero beraien arteko beraiekin komunikatzen garenen euskaraz egiten dugula. Hor zerbait oso arraroa da, benetan, ez? Eta beste alde batetik, euskararen presentzia handiagoa izan behar du modu simboliko batean. Futbolariak adibidez, bez? Musikaria, kultura, telebistan agertzen diren pertsona asko, euskara modu normal batean erabiltzea. Baude gauza txiki batzuk, ez? Baude gauza txiki batzuk, hizkuntzari horrelako pisu simboliko handiago bat ematen diotenak, eta gero, horrek ez luke inolako zentzurik izango, lehen esan duana, benetako politika bat egiten ez baldin bada. Eta era bat agoz nago Paulek esan duenarekin, hizkuntza politika da. Eta ere gehiago gu bizi dugun botera harremanetan. Eta berriro ere, lehen baude ere mugatzuk irabazi egin berritugula bai ala bai, eta hor dago, eta hori gobernuek irabazi behar dituzte ere horiek, eta hor dago komunikabideen arloa. Komunikabidea lehen Josu komentatu duenaren arabera bere hitzaldian ez, azkenean lehen nazioa, estatu eta komunikabideak bat ziren, gaur egun asko globalizatu egin da, bai? Baina gu euskara adibidez plataforma teknologikoetan, Netflix bat, edo Disney Channel, gauza guzti horietan, euskara presentzia izan behar du bai edo bai, zetik gaztek egiten duten kontsumoa digitala da, eta hor egon behar du orduan, adibidez, Netflixek esatea, eta ez dut hau, gaur egun telebistaren kontsumoa handi baten horrela egiten delako, bere pelikulen edo marrazkien portzentai handi bat euskaraz emango duela, horrek daukan eragin simbolikoa eta hizkuntzaren prestigioa itzel handitzen du zergatik. Azkenean, euskara erabiltzen ez duten pertsonak, ostras, euskara hori hemen ere dagoelako. Ez? Orduan, politika sendo bat behar da, badago kontu harremanen elementu bat, kontu pertsonal bat, eta guztia daukagun ardura, individuala, baina ardura individuala ez da bakarrik. Kolektiboa eta politikoa da. Hor badaude presio batzuk egin behar direnak. Bai? Eta ni uste dut, eta berriro jokatzen dut ideia horrekin, asko aurreratu da hamarkada hauetan ezagutzan, baina ez erabileran. Orduan badaukagu ezagutza maila handi bat, baina jende horrek erabiltzen hasi behar du. Eta erabiltzen hasi behar dugu euskara erdalguneetan. Gure artean, hitz egiten, kafetegi batera eskatzera joaten garenan, zergatik segurazki, kafetegi horretan lanean dagoen pertsona baitere euskara jakingo du. Naiz eta ez dakigun. Eta sorpresak eramen ditzazkegu, ez? Orduan, uste dut politika izan behar duela multidimensionala, pertsonen kolektiboa, komunitarioa, baina baita ere politiko eta ni simbolikoari baita ere garrantzia handia emango nioke.
Bai, ala nik iruztu badagoela beste elementu bat, azken, hizkuntza bati zerk ematen nion prestigioa. Dakago arazo bat, eta gurean dagoen arazoa da, herrion, bai autonomia erkidegoan, bai bestean, zu lehendakari izan zaitezkela euskara jakin gabe. Eta zu ez dakite sailburu edo kontseilari izan zaitezkela euskara jakin gabe. Eta gero, horrek ere eragiten du prestigioa. Askotan erabiltzen dugu hori. Umeak ez, zerikusi ura ikasi, baina, karo, herritarrok, alegia, azkenean euskara ez da beharrezko. Gu badakigu azkenean, helduko zaigula horren itzulpena. Erdaldun elebakarrak ez du ezer galtzen. Zai dute, hizkuntza baten prestigioan, ez hori ere kokatzen da. Erdaldun elebakarra badakira ez duela ezer galduko euskara ez dakielako. Nik uste dut, hor baditugula hainbat elementu eta prestigioa da hori, nolabait, eredugarri, eskotan aipatzen dugu eredugarri. Eta hor, nik uste dut, badakagula arazo handia, esan bezala, beti jarri bana adibidea, gaur egun oraindik ez Nafarroan, Euskal Autonomia Erkidegoan, are gutxiago Ipar Euskal Herrian, bertako goi agintaria izateko ez dagoelako euskara jakiteko bete beharrik. Eta gero horrek, sortzen dituen bat kontraesan, langilei esaten zaienean beraiek hizkuntza ofiziala ezagutu behar dutela. Orduan ikuste dut hor badago lanketa handia. Gune batzuetan lortu da, eta hor internet, Wikipedia egia da, hor egondan lan komunitarioari esker, euskara badaka bere prestigioa, gero kontua da, mundu horretan, gu gure kopurua dakagula, ikuspegi kuantitatiboki. Baina nik uste dut hori, prestigioarena askotan ateratzen dela, eta lehen aipatu dut, adibidea izan da, prestigio guztia galdu du euskarak pandemia honetan. Ikusita nola jokatu den, azkenean zein izan da herritar arruntari, ez herritar euskaltzale, kontzientziatuari, zen mezu iritzarazi zaio ez begira lasai. Hemen gauza importanteak gaztelaniaz esaten dira eta denbora badago, aukera badago, euskarazko itzulpena bidaliko dizue guzti dut horre eaen dagoen telebista publikoak ere, zer esana eman zuela, ez, azkenean informatzeko eta horregatik ikusi izan herri ekimeneko edabideek egin zuten ikaragarriko esfortzu horrek zenorako emaitzak izan zituen, ez da, azkenean komunitateak behar zuen zuzeneko informazioa, euskarazko informazioa, iruditzen zait hori, prestigioa hainbat elementu ere daude, baina dira beste elementu batzuk, eta egia da, gaur hizkuntza politika hitz egiteko ditu idazuenez, nik hizkuntza politikarekin lotzen ditudanak, zalantzari gabe. Bai, erabat, ados. Azkenean boterea, ez? Esaten nuen area hau multidimensionala izan behar duela, baina boterea ez baldin bada euskararekin erlazionatzen, euskarak ez du boteririk izango. Herri honetan gobernatzen duen alderdiak ez baldin badauka inolako arazorik kargu handietan euskaraz dakien jendea aurkezten eta jendeak bozka ematen dio inolako arazorik gabe, boterea euskalduna izan behar du. Eta hori adibidez, ni askotan erlazionatu alde bat egiten dut Kataluniako egoerarekin. Niretzako katalan hizkuntzak badauka gurarekin desberdintasun pilo bat, ez? Baina Kataluniako burgesia katalanera hitz egiten du. Eta Katalunian gainera eske burgesia bat existitzen da. Klase burges bat existitzen da. Oraindik ere klase burges bat existitzen da. Eta katalanez egiten du. Euskal Herriko klase oligarkiko industriala hein handi batean ez du euskaraz hitz egiten. Gehien bat Bizkaia aldekoa, Bilbo handikoa, ez du euskaraz hitz egiten. Boterea ez dago erlazionatuta euskararekin. Orduan, botere politikoa, ezin da izan 2020 urtean EITB-ko zuzendari kargu izateko euskara maila on bat ez daukan pertsona jartzea.
hori ezin da ez da planteatu gertatu da. Adibide bezala, ez? Orduan, simbolismo, lehen komentatu duan, simbolismo horretan, Confebask bat euskaraz egitea, euskara hutsean egitea bere adierazpenak, elkarrizketak ematea, alderdi politikoak eta bar, botere daukaten eta botere soziala edo referente kultural, referente sozial handiak adibidez, ez? Nio goratzen dut orain dela urte batzuk, Madonak egin zuela ez dakizet taldearekin, euskal dantza bat, eta bueno, agertu zen, mugitu zen sareetan, zergatik, ostras, badirulako Biarritzen egon den tal, eta hor egon da erlazio bat. Eta bapatean, euskara agertzen den, zabaltzen den sare sozialetan, ez? Horako gauza tontakeriak, baina asko mugitu ditute, simbolismo bat ematen diote. Baina boterea euskararekin erlazionatu egin behar da. Eta gure herrian hori ez da gertatzen. Hori ez da gertatzen. Bueno, azken galdera bat luzatuko dizuet bioi, boterea, erakunde publikoen arduraz eta jarduntzarete. Nola josten da erakunde publikoek euskalduntze prozesuan eta hizkuntza politikan duten ardura eta erantzunkizuna? Eta, bueno, behin baino gehiagotan Paulek aipatu du ez da, herri gogo indartsuarena, nola lotzen da ardura hori eta euskalgintzak eta herri eragileek duten funtzioa edo egitekoa? Zenbat minutu? Behar dituzunak. Nik uste dute, eta lehen ere aipatu dut, bere garaian guk hizkuntza politika berriren garria, proposamen horren genuenean, nola gusten genuen, ez? Batetik hitz egiten genuen, ez? Eta iruditzen zaigu gainera gaur egun hitz egiten dela gobernantza eredu berri ez, eta nik uste dut benetan hori ere iraulketa egin beharko litzatekeela, horren bueltan ere ibili gara osnaketa batzuk egiten ez. Azkenean guk orduan, orain dela urte batzuk hitz egiten genuen, hizkuntza politika horrek izan beharko lukeela noski zuendaitza politiko bat, azkenean hizkuntza politikaz aritu behar delako, izan behar zuela beste hanka bat, zuendaitza tekniko bat, baina izan behar duela beste hanka bat zuendaitza soziala. Oraindik urrun gaude hortik, ez dagoelako oraindik kultura hori oroar, politika garatzeko modu hori ez dagoela oraindik gure erakundeetan oraindik ez dago garatuta. Gu beti hitz izan dugu, gako hitz izan da konplizitatea. Eta ez da hitzaldian atera dutan, azkenean da konplizitatea. Hori da hizkuntzarekin eta beste gai batzuekin. Zein da hori errezeta? Agian hizkuntza politika, bai orokorrean, bai integralean, agian ez dago adostasunik, ardezagun eremu bat. Demagun, hezkuntza, baina ari gara ikastere edo orokortuak. Hilabete honetako ikasi hartzen bada, horra agertzen dira hainbat eragile, egia da eragile horiek EAEri lotzen zaizkiela, baina, hor daude, EAen hezkuntza komunitatean gehiengo ondago ordezkatuta. Baude, Kristau Eskola, badago EIGE, badago EIZE, badago kontseilua, eta hor gainera, esaten da, hemen badago nahikoa adostasun hezkuntza komunitatean ikasteredu orokortu bat abian jartzeko. Badakigu, ikuspegi sindikaletik, gure proposamenekin egin dutelako, guazen hori ere ikitzera. Alegia, azkenean, politikan gertatzen dena nolaiteko beldurra dagoela erabaki politikoak hartzeko, aber horrek nolara ingo duen, aber gizartea aldartuko zaizun, zu benetan, badin badakizu, badakazula kaso horretan, hezkuntza komunitatearen zati handiena, euskalgintza bere osotasunean, edo ia bere osotasunean, gehiengo, alegia, hori guztia aldeko duzu, nik hor kokatzen ditu konplizitatea. Konplizitatea ez da argazio ateratzea, ez da, guazen neurri zehatz baten bila. Guk horregatiko hain planteatzen dugu, guazen definitzera arloka zein diren neurriak. Eta guazen ikustera, urrengo jauzi egiten denean, jauzi politikoa, ea zeinetan ditugune adostasunak elkarrekin jarduteko. Hizkuntza normalizazio prozesua da prozesu soziopolitikoa. Hizkuntza politika honenak edo hizkuntza normalizatuko espadaka herri gogo batzean. Eta herri gogo indartzuenak espadaka hizkuntza politika bat ondoan, horrek ere ez du lortuko. Guazen bengoz osagarritasun hori, baina beti izan dagoa, konplizitatetik ere ikitzera. Hori da formula, oain dela 20 urte, eta hemendik eta 40 urte plaza hutza beteago dagoen, eta orduan ere, segurazki, hori da formula, nire ustez. Ni gehituko nioke
ni sentsazioa dauka momentu hauetan, aspalditik, baina momentu hauetan baita ere, instituzioen partetik mesfidantza handia dagoela. Mesfidantza handia dagoela, bai herri mugimenduarekiko, komunitatearekiko, ez? Eta oso politika instituzionalistak egiten direla, ez? Oso instituzionalistak, eta azkenean, Paule komentatu duen bezala, instituzioek garrantzi handia daukate, baina hizkuntza bat ez da garatzen, herriak eta herritarrek ez baldin badute garatzen. Eta herritar eta herritarrei eta komunitateari eta eragilei protagonismoa eman behar zaie. Protagonismoa eman behar zaie, autonomia eman behar zaie, eta beraiek daukaten funtzioa onartu egin behar zaie. Eta ni sentsazioa daukat askotan, beste hainbat gauzetan bezala, instituzio kontrabotere bat bezala ikusten dituztela, ez? Eta horrek azkenean ez du sortu beharreko dinamikak, ez? Orduan, konfiantza bat egon behar du, baina baita ere politika ikusteko modu bat ere bai, ez? Eta gobernantza ikusteko modu bat ere bai. Ezin dena izan da, instituzioek esatea bai, ni zurekin kolaboratuko, baina hemen ni naiz esaten duena zer egin behar den, ez? Horrela ez du funtzionatuko. Ereduera bat vertikalistak gai honetan ez daukate oso polito, gelditu daitezke eta bar, baina horrela ez dute funtzionatuko. Azkenean, herritarrek erabili behar dutelako hizkuntza eta herritarrek egin beharko dutelako esfortzu hori, ez? Eta zu esfortzu hori egiten duzu komunitatean, zu aldundu egiten baldin bazara. Eta politika erabat bakarrik instituzionalak ez dute hori sortzen. Eta ni hori sentsazioa daukat, askotan, mesfidantza oso handi badagoela, eta horrein gobernuan daudenak eta egon direnak, daukatelako oso logika erabat instituzionalista, bai, agian Euskaraldiaren asuntuarekin, gauzatxo batzuk agian aldatu egin dira, baina aste hori bukatzen denean, ez dakit. Orduan, hor asko dago egiteko, baina ni uste dut asko da zerikusi handia daukala gobernuan dauden alderdien kultura politikoarekin. Azken hitza hartzeko tartetxo bana utziko dizuet nahi baduzue, edo itxi egingo dugu, zeuen esku, azken mezu bat edo nahi baduzue. Nik bi esalitara ekartzeko, ez? Errepikatuko dana hitzaldian zehar, ez? Gutxienez nola ikusten dugun testuingurua eta aipatu dut, ez? Eta aurreko abenduan ere, hemen Donostian genuen aurkezpenean zaten genuen, ez? Benetan, jauzi egiteko behar bat dagoela, eta beharrezkoa dela, hori, oain, edo lehen urratz honetan, eragile sozial, sindikal, euskalgintza, nolabait, sare trinko bat egundu guztion artean, uste dut, markatuta dakagula, norantz edo ardatzak non dauden, eta benetan, posible zaigun, lortzea, politikoki ere eragitea, berandu baino lehenago, adostasun soziologik politiko bihur daitezen, benetan beharrezkoa delako. Zain dute beharrezkoa delako, gure hizkuntzaren normalizazio prozesua benetan orain, asko dakala jokoan, orain ezin dugulako atzera egin, eta alde horretatik, iruditzen zaigu hori, erantzukizun partekatu hori baliatuz, aurrera egiteko momentua dela. Bai, ni bukatzeko migrazioen kontua ekarriko nuke berriro, mahaira, eta etorkizuneko hizkuntza politikoak benetan daukagun euskal gizarte islatu egin dutela. Eta oso euskal gizarte anitza daukagu, anitzagoa izango da, oso anitza izango da,
gaur egun daukagun aniztasuna, hemendik 10, 15 urtetara, 20 urtetara handiago izango da, inkluso bikoitza izan daiteke, gazte belaunaldiak jada asko zanitzagoak dira, eta edo hori kontutan izaten da hizkuntza politika hauek diseinatzeko eta moldatzeko, edo agian beste urte batzuet, agian hamarkada batzuk egingo dugu atzerantza populazioaren zati handi batekin, ez? Eta uste dut hori ez dugula egin behar, ikasi egin behar dugula, eta aniztasuna da gure egiturazko ezaugarri bat, eta hori kontutan izan behar dugu bai ala bai, ez dago besterik. Ederki, eskerrik asko bioi. Honekin bukatutzat emango dugu gaurko 3. eta azken mahai ingurua. Beraz, eskerrik asko kameraz bestalde edo pantailaz bestalde jardunaldia jarraitzen aritu zaretenoi. Lehen eguna amaitu dugu, jardunaldietako Plaza Hutsako lehenengo eguna amaitu dugu, baina datorren astean, datorren ostiralean, hilaren 29an berriro elkartuko gara. Gaur hasitako lanari segida emateko asmoz eta gogoz. Arratsaldeko 3etan emango diogu hasiera 2. egun honi, beraz gusto baduzue hemen izango gaituzue eta itxaropen horrekin agurtzen gara, ondo segi.